Siberuko herrian nekine eta guztiok oso unkituta ikusi genuen hasier hori bai, Alaxe izan zen bai Laski, eta zer esan, Zubero aldetik mendebaldera zenbat eta zenbat kilometro egin dituen, eta Bilbo handian Euskal Biztanlegoaren gune nagusinean, biztanlego gehien pilatzen duen tokian hain zuzen ere izango du amaiera hau, eta guztira 3.200 eta goiti joandako kilometro eta lekuko guzti horiek ona helduko dira, eta mezua bakarra izango dela Laski. Zuzeneko irudia ikusten ari gara, 11 minutu bat kanpai hotxarekin sartuko gara zuzenien ze moduz, eta hortxe, euri apurtxu batekin, euri txistiltxu batzukin hasiko dugu, gure saioa gogoratu hementxe udaletxe aurrean izango dugula, azken kilometroaren berri jasoko dugu zuzenien, eta mezu hori sekretua dena, eskuz esku, herriz herri ibili dena, anork idatzi duen, jakingo dugu berehala. Sekretua, baina ziurrenik zerikusia izango du, noski baietz, euskaraz bizitzeko unibertsaltasun horrekin bizi ahal izateko eta berme guztiz duintasunez euskaraz bizitzeko dugun eskubide horrekin zerikusia zalantzari gabe, eta zehazki esango dizuegu gainera, azken kilometrori 3.236 izango dela Ilaski, eta hementxe alboan izango dugula gaurko zuzeneko berezi honetan. 11 egun izan dira, berez 2.175 kilometro zeharkatu ditu korrika horrek, baina lekuko hartzeak bai 3.000-tik gorako horiek izan dira. Egia da kilometroekin, tartekatzen dugula. Egia da zagoela nahikoa kilometrorik, hainbeste lekuko zale biltzeko korrikak hori du eta eskerrak, noski baietz. Eta ikusten duzu, azen olako ibilbidea egin duen, atarratzetik abiatuta, mendebalde honetara, Bilbo handira bidean, izugarria izan da ibilbidea, eta euskal lurralde guztiak zeharkatzeko aukera izan du korrika gainera, baina eskualdeak batuz, mugak egin dituz, ez soilik Bidasoako mugalde hori, baizik eta euskal lurralden arteko zigizaga horretan ederra izan da, bailaren arteko josketa hori eta korrikak beste behin ere, errepide nagusi horietatik badela herri bat erakutsi dugu. Erraldoi ez inguratuta gaude, baina oso ondo inguratuta bai elkarlanien datorren programa izango da. Oñatz Martinez, 28. kanala, Garastikarrera, Berria Telebista eta Andoni Helduaien Gukako kazetariak ere gurekin izango dira. Ze moduz, Zirukote? Kaixo bikote, mentxa gaude, zuek ondo esan dezuen bezala, Bilboko udaletxe atari honetan, eta guk ere korrikaren berri hemendik emango dugu. Mezu sekretu hori ez da ona iritsiko da, hemendik gutxira Euskal Herria zeharkatu du Xuberutikan mendebaldera, eta gu goizean zehar hemen protagonistak bilatzen ibiliko gara. Beraz, hemendik gutxira hitz eskatuko dizuegu bikote, horrentxe arte. Oso ondo. Alaxe eta honintzen baita gurekin dugu, honezkero, eta gainera ondo inguratuta, giro paregabean ezagit behar bezala entzuten gaituzun, honintza zer moduz dator korrika? Korrika topera dator, jentez lepo dator, ikusi dugu Bilbora sartu garenean zema jente dagoen kaletan korrikaren zain, orain erraldoiak, hau amets bat da. Nik uste dut amets bat izan zen hori dela, 40 urte korrika elurretan abiatu zenean, inorketzekinean ora iritsiko zen, amets bat dela jendetza guzti hau korrikaren inguruan bilduta ikustea. Ibili zara, petoarekin zatoz, zein da plana, honintza? Ibili naiz, aurten gainera oso arronago, 5 lurraldetan egin dugu korrika, atarratzetik abiatuta, eta gaur ere asmoa da, hemendik ateratzen aizenean, kilometro pare bat atzera egiten dugun, baina gaurkoa uste dut korrika baino gehiago manifestazio izango dela, jendetza honekin imposibila izango da korrika egitea. Honintza, zure azken liburuan gainera halako aldarri bat egiten da, euskara gordailu izateko hiriburuek badute garrantzia noski baietz, populazioaren gehiengoak gaur Bilbo handian gara, hortan ez da zalantzarik, baina non dira gordailu horrek, arnasgune horiek, akaso ez direla museo, baizik eta egunerokoan, landagune ere bada hori, zen orainoko aintzaktekotasuna du, ahalegin gehiago egin beharko genuke, garrantzi gehiago eman, baliabide gehiago? Bai, nik uste dut arnasgunez eta hitz egiten dugunean, iruditzen zait egiten dugun akatsa dela badirudiela, arnasguneak direla museo batzuk, euskeraz bizi den jende bat bizi den parke tematiko bat edo. Eta nik uste dut egin behar duguna dela entzun, arnasguneak entzun, landa eremua entzun, eta landa eremutik hiria entzun, hiria ere euskaraz mintzo dela, eta klitxeak apurtu ez da. Ez da, landa eremua ez da duela 50 urte zena, eta hiriak ere sorduan elkar entzun behar dugu. Euskara biziko bada derrigorrez elkar behar dugulako. Nik uste dut parke tematikorik ez duela behar euskarak, hiztunak behar dituela, eta hiztunek elkarri entzun behar digula. Azkenean, euskara eta euskalkiak eta honbrez dira galduko. Erronkariera ere gordeta daukagu bideo baten.
baina egiten ez denak gero ez du balio. Orduan nik uste dut elkarrentzutera kondenatuta gaudela. Gero korrika aldarrikapena da, noski baina emozioa da. Zer dauka korrikak? Azaletik sartzen zaigu eta oiloi ipurdi hori ezin dugu kendu gainetik. Era bat, ez da, nik uste dut, korrika, ez dakit, neurri baten deno garela konstiente, zentzugabekeri badela, ez? Zer egiten dugu guk lekuko baten atzetik korrika gure hizkuntzaren alde, ez da, hizkuntzaren alde egin behar dena da, hitz egin. Baina aldi berean unkigarria da, iristen ikusten duzunean, jende guztia pozik doa korrikan, irribarretzu goaz, orduan bada igual, Euskaldunok gure zapalkuntza honetan, gure hizkuntzaren gutxitze honetan, kriston pixua eraman dugu gainean urte askotan, eta korrikak apur bat liberatu egiten gaitu. Korrika goaz, kantuan goaz, oiuka goaz, eta badauka transmititzen du pos bat, eta posetik edo alaitasunetik Euskararen alde egiteko ekimen bat, eta nik uste dut horregaitik dela hain unkigarria korrika. Akaso, dragoi bolarekin hasi ginen belaunaldi horretan, benetako superheroia korrika bera zen, izan zitekeen, bada? Hombre, dudari gabe, zazpi bolak elkartu eta agertzen den dragoia korrika da. Zazpi lurraldeak euskaldutzen direnean behar izango ez duguna, korrika izango da, eta dragoiaren moduan desagertu egingo da. Bitartean, korrikak josi beharko gaitu, eta aldarrikatzen jarraitu beharko dugu. Gero, hizkuntza oinarrian, zuzeneko irudiak ikusten ari gara, goiz osoan zehar Bilbon dabilelako auzoz auzo dabil korrika, eta, udaletxe aurre honetan amaitu arte hortxe jarraituko dugu, oinarrian hizkuntza jartzen duen, disiplinan bertsolaritzan be, onintza basabiltzate, elkarlan, une oroko elkarlan hori, ez da? Bizirik dagoen herria dalako, egiten ditugu gauzak, gauza ederrak egiten ditugu, baina beti, biziraupen horretan bebai. Gauza handiak egiten ditugu eta sinetzarazi digute gure hizkuntza dela gutxitua, horrela deitzen diot, eta nik uste dut guk aldarrikatu behar duguna dela, gure hizkuntza dela gutxitu arazia, eta guk egiten ditugula gauza handiak Euskararen alde, baina batez ere egiten dugula gauza importante bat. Eta dela goizero ohetik jeiki eta egunero erabakitzen dugula euskaraz lanean jarraituko dugula, euskaraz sortzen jarraituko dugula, kazetaritza euskaraz egiten jarraituko dugula, kirola euskaraz egingo dugula, ze guretzat ere asko zerrezagoa litzateke gauzak beste hizkuntza batzuetan egitea. Ate gehiago irekiko litzaizkiguk, ez? Neurri baten. Baina nik uste dut gauza handiak egiten ditugula eta egunero erabaki importante eta elegante bat hartzen dugula euskaraz jarduten jarraitzearena, eta honek ematen duena da indarra, erabaki hori hartzen dugun aldiro indartzuago hartzeko. Alaxe, Bilbo handian hain zuzen ere aldarri hori ere luze eta zabalduko da, zalantzarik ez, aire irudi horietan ikusten dugu, non aterrizatuko duen korrikak kasu honetan, zazpikaleak ere zeharkatuta, une honetan Santutxu aldean da, eta jendetza honezkero udaletxe inguru honetan, korrikaren helduerari halako harrera ahalik eta beroena emateko, ez zailaski? Gune ezberdinak gaur eta jaia hirian zehar banatuko da bakoitzak plan ezberdinak izango dituelako. Orain, amatxo ibiliko zara gaur? Bai, bertzotan ere egin behar dut, baina gaur plan familiarra egingo dugu, bakizue. Hainbeste urte heteropatriarkatuaren kontra, eta azkeran amaitzen duzu familia nuklear baten, eskabadora gustatzen zaizkio ume seme batekin. Baina bizitza euskara gara, baina kontra esanak ere bagara, orduan gaur bertzotan eta famili planean ibiliko gara. Badagoelako zer egin eta zelan gozatu, honintza etzien baten egongo da begira, eta agian gonbidatuko dugu Bilbora etortzen, zergaitik merezi du hemen danok bat egitea, sentitzen dugulako danok gaur zerbait konpartitzen dugula, ez da? Zergaitik etorri gaur Bilbora? Nik uste dut Bilbora etortzeak merezi duela ikusteko badagoela komunitate bat, ez gaudela bakarrik, gure eremuan bakarrik ari garenean horrela sentitu arren ez gaudela bakarrik, hemen jende asko dago, mota askotako jendea dago, eta jende guztionek euskaraz bizi nahi du, orduan etorri Bilbora eta izan komunitate zoragarri honen parte, Zoroz betetako komunitate bada, 3.000 kilometro egin ditugu korrika, baina bejonde igula. Eta laxe bejonde izula zuri ere honintza enbeita, eskerrik asko beita zerra beti zu ikusti, ondo pasa gaur. Eskerrik asko. Ondo izan. Eta alaxe, goazen bidali berezien gana, izan ere gaur badakizu zuzeneko berezi honetan, hainbat eta hainbat ari gara elkarlanean, oinatz aurrera.
Bueno, ikusten duzuen horrekin topatu naizen hemen Maria Blancorekin nago, eta Maria gaur eguerdian ordu batean zuek Punpairez emankizuna eskainiko duzue plaza berrian Bilbon hemen. Punpairez, zer da Punpairez? Taldekide bakarra hemen daukagu, baina oztutaz aparte beste hainbat ere badituzue. Kontatu iguzue. Ze ez da Punpairez dana da. Bakarrizketak, musikak, elkarrizketak, performance, oz, danetik ite dugu. Azkenian dakau suertia, badakau taldekideak Xabin Fernandez. Xabin Fernandez oso ezaguna, danok ezagutza dugu, oso mutil saltxerua, beak iteitu pixka beroketa lanak. Gero honi elkarrizketatzen eta pixka dana kalkulatzen, kontrolatzen saiatzen, naiz? Aldan nien behintzat. Aldan nien, baina, da eskutatik gute zein, baina, hortxe, alegin egiten. Gero Antoni Iriarte izatea, pixka, emate hona beste joku, saltxa bat, performance edo elkarrizketa pixkat beresiak iteitugu berekin. Eta gero June Gabarain eta Xabi Solano dao, zoragarriak. Dala, musika zuzenean, bak izan da musika zuzenean eukitzia, eta gaur indeu bereziki, zerbait berezia, klaro, azkenean Bilbon gaude, korrika da. Zerbait potentea egin barraz egun gaurko, ez da? Hau da, hoxe, gutxitan eta holoko aukera, plaza berrian eoteko, kriston leku politia gaude. Zan dugu elkarrizketak, bakarrizketak, musika, umorea, hori guztia nola uztartzen da? Hori da nahitea, pazientzia askoki. Baina hori pazientziakin, eta azkenean ikustat elkarlan haundila dakaula, elkar oso pertsona desberdinak gea eta oso ondo moldatze gea hortan. Orduan, pazientziakin, ni pazientzia gutxi dakat, esan berra dakat, baina saiatze gea, pazientzia ondo moldatze gea. Aipatu duzu korrikaren amaiera bertan Bilbon zuentzako ilusioa, ez da egiten dizuen zerbait dela, zer suposatzen du zuentzat? Nola aurre ikusten duzu gaurko emankizuna? Egilezan, korrikan eretzako oso, ni euskaraz nien naiz, korrika gaur eta gero jastuite zaigu eta erdera bueltatze gea, kontzientzia. Urte osoan euskararekin hortxe biltzen zez, da? Fidel. Barra naiz, zestuan egilean ikuste bizigala beste realidade batean, gure eskualdia, bai, azpeiti, askoitizu, bai. Nik uste oso inguru euskaldunian ahola, inguru oso euskalduna dakat baita. Zaiatzen noiz erdera zitzeiten, ze bestela hori ere galduita dut, ez da komeni. Baina azkenean eretzat, korrika, beti naiz, emozionauta, ai, korrikan atea. Maria, korrika ibili barra daukagu, moztu egin behar dugu eta agurtu egingo ditugu ikusentzuleak, zorte hon, ondo pasa, eta ikusiko gara. Zuena da hitza, bikote? Sekulako plana daukagu gaur guztiok eta hemen gure gonbidatu barriak bai, eneko aspen ere amazo ze moduz. Egunon, oso ondo, oso posik. Plan ikaragarria daukagu. Zelan? Plan ikaragarria. Bai, ja korrika egin dut, horregatik etorri naz txandala. Bueno, Barakaldokok txandala asko erabiltzen dugu, ez bakarrik korrika egiteko. Eta oso posik. Betiko lez malkotxoren bat bota dute. Bai. Apurtxuet unkituta. Oso unkigarria da niretzat, bai. Bueno, bai bata eta bai bestie, etxetik kanpo. Azken aldian, eta honelako kontuekin Euskal Herrira etorri. Bai, azkenetan Euskal Herrira bueltatu naiz, eta gainera familia ikustara, baina bereziki korrikari ongi etorria eta amaiera ematera. Momentu unkigarri asko izan ditu aurtengo korrikak besteak beste gaur ikusiko dugu. Mezu hori nork idatzi duen, hortxe, zuzeneko irudi horiek, mezu hori nork idatzi duen, eta besteak beste ze garrantzitsua lekukoa eta lekuko egileari, ze irudi ederrak, ze omenaldia gorritiri. Laxen, lasketa santutxo inguru hortan ikusten dugu lekukoa, baina lekuko honek baditu ez soilik urteak atzean hainbat eta hainbat historio eta horretan gorriti nola ez dugu baintzat hartuko gure eskultore, sortzaile eta gizon magikoa esan genezake gainera nolabait euskal berpizkundearen garai baten edo ziklo baten amaiera ere gerturatzen ari zegula horren lekuko gorriti bera eta zer esan batalio inguruetan poliki, baina lekuko hartu zuen eta aipamena egin genion merezia eta aitortza hori ere badagokiolako gorritiri. Asko kakaso ez dakitelako ez da, nondik ote datorren lekuko hori, hain maitasun handiz ez, zizelkatutako lekuko hori. Une ederrasko izan ditu baina hau izan da. Hasierako lekukoa, Remigio Mendiburuna, roska barik eta gorritiren ideia zeona bai hor mezua jartzeko. Ederra izaten da, Barakaldon korrika eginda zatoz. Bai, oin dela 2 urte lekukoaroan eban eta gainera gogoratzen dut horre paitegietan dagoen aldapa gora egin nuela eta gero atzera begiratu neban eta negarrez hasi nintzen, korrika eta negarrez lekuko agazo nino emozionatu egiten naz. Azkenean pentsatu, oin dela 100 urte 0 euskaldun egoten zirela Barakaldon.
Eta gaur egun esaten da euneko 18 dela, 18.000 euskaldun daudela Barakaldon. Orduan evoluzioa kristona da eta niretzat ohore bat izan zen lekuko hori eramatea, orain dela 2 urte. Zentzu horretan eneko, edozein kasutan, Barakalduz ari gara, tokian tokiko korrikaren parte hartzeaz, baina gaur egun esan dezagun euskara digitalare badela eta adimen artifizialak agintzen duen garaiotan ere garrantzitsua dela euskarazko adimen hori toki guztietara heldu izatea edo erabilgarri izatea, erabiltzea barne. Hor dago gakoa, egin behar dugu euskara darwinista bat, ez? Adaptatzea gaur egungo garaioiei ondana dana laburra eta tiktokeroa, behar dugu sortzaile gehiago eta adaptatzea, naiz eta ados ez egon adaptatzea bizimodu horretara. Kapsula oso txikiak, oso adiktiboak, eta holan erakarri gazteak eta erakarri gaur egungo gizarteari. Gazteak erakartzen bere lanarekin, nerea bazabiltz, esan dugu Euskal Herrian, Euskal Herritik kanpo bai, baina erreferenteak izan bai gazteentzat ze garrantzitsua dan, gure hizkuntzan lanien jarraitu izateko eta existitzen jarraitu izateko bai. Bai, alaxe da bai, eta beti, naiz eta kanpoan bizi gozada da Euskal Herrian proiektu asko egotea, orain adibidez, pila bat seriari gara rodatzen Bilbon, Euskal Herrian, eta nik uste dut gozada bat dela horrelako edukia edukitzea, bai gazteontzako, bai etxeko txikienentzako, eta ni hasi nintzen euskeraz lan egiten, eta beti, gozada bat da beti etxera bueltatzea, hemen proiektu potenteak egitea, eta gero, aukera hori edukitzea. Nik bio galdetu nahiko nizueke, zera nerea eneko. 24 orduko zuzeneko horrek zerbitzu eskaintzen aldu, Euskal Herritik haratago ere, Euskal Komunitate Digital horrek edaten ote du korrikako zuzeneko horretatik, atzerrian korrikako zuzeneko horrek zenolako arrastotzen du, ikusten duzue, gomendatu duzue inguruan. Bai, guk ikusten dugu beti, gainera etxetik kanpo bizi garen ontzako gozada bat da hori eukitzea, ze azkenan etxetik hurbil sentiarazten gaitu horrek, eta gero beste lagunei erakusten diegu eta flipatzen dute nola hau daukagun Euskal Herri mailan, eta nik Erasmusa egin nuen Bretainan, Frantzian, eta han, kasualidadez, badaukate ere bai, horrelako ekimen bat, korrikatik hartu zutela ideia, eta hori ere bai oso polita iruditzen zait. Esportatu dan ideia izan da, eta mundu osoan korrika ere egiten da, horri buruz ere hitz egingo dugu. Kalifornian korrika egin gendun, askotan ganera, korrika dauenean, Kalifornian, San Francisco irian, korrika egiten da, jartzen da seinalea, eta hor gabiz korrika egiten, polita da benetan, hain urrun dagoen leku batean korrika ere bai partizatea. 11:18 minutu dira zuzenean hementxe Bilbon eta Garazi karrerare gonbidatu batekin Garazi. Bai, kaixo, hementxe gaude Aimar Lopezekin, zuek ongi esan bezala saioaren hasieran Euskal Irratiek eraman zuten lehen kilometroa, eta Aimarrek han bertan egonezarren errealizazio lanetan ibili zen, eta jakin nahiko genuke nola bizi izan zenuen hori Aimar? Egunon, biziki unkigarria izan zen. Ez dakit, aitortza bat jasotzea, badira 40 urte pasa Ipar Euskal Herrian gure irratia, Iruleiko irratia eta Xiuruko Hotza lanean ari direla, euskarazko informazioa eta informazioa Zaragokoa ere egunero etxez etxe eramateko eta euskaraz eramateko, eta ez dakit, aitortza hori biziki unkigarria izan zen. Aipatu zuen bezala ni teknika lanetan nintzen, baina Charlotte Etxeberri eta Xumun KGG lankideek hartu zuten lehen aldiz lekuko hori Atarratzeko plazan, gainera Atarratzetik abiatu eta 41 urtera, ez lehen aldiz abiatu eta 41 urtera, eta biziki ez dakit, berezi izan zen, unkigarria izan zen, baginen lankide bat eta ni hor ginenak antenan hori guztia kontatzen ere, negar malkoren bat edo bertze atera zitzaigun, zuzenean gondela, eta bai ez dakit, unkigarria, polita, eta gure momentu hortaz gain Atarratzeko horrek ez dakit niri zerbait bereziak ekarri zidan plaza hori hainbeterik ikustea, gure lankidea, gure lagunak ziren horiek antolatzen ibili zirenak, urtebete inguru pasa dute Basaburiko euskaldun eta euskaltzalek antolatzen korrikaren abiatze hori, eta ez dakit, unkigarria izan zen, eta gaur hemen egotea badagian zirkulua ixteko modu bereziren bat, badakite bertzekide batzuk ere hemen daudela, beraz, polita. Bai, hala da, eta hasiera ez ezik, gainontzeko beste 3 orduetan ere ibili zinen han lanean, aurrerantzan ere jarraituko zenuen ziurreni korrika, nola ikusi duzu, nolako ibilbidea egin du gaur ona Bilbora heldu arte?
Ba, ez dakit zuen impresioa zein den, niri ez dakit, hurbileko batzuek aipatu didate biziki hunkigarria izan dela urtengo korrika, biziki polita normalki baina gehiago, egia da zuek eskaintzen duzen 24 orduko zuzeneko horrek ematen digula denoi gure lurraldeetan, gure eskualdeetan, herrietan ez da bilenean ere ikusteko aukera, ez, korrika, eta emozio horiek eta euskararen aldeko ez dakit, arnas hori iristeko eta ikusteko aukera ematen digu, baina bai biziki ederra izan da, ondotik gure eskualdetik aste honen astapenean endaien gurutik gauez pasa zen goizaldez eta karagarrizko jendetza eta ez dakit horrek beti ekartzen du zerbait, ez aipatzen genuen antenan sartu horretik arazi nola egunerokoan batzutan ez dugun ikusten, ez euskararen alde olako pultxo bat dagoenik, baina badago, korrikak gaitasuna badu bi urtean behin baldin bada ere aktibatzeko pultxo hori, momentu hunkigarri bat ekartzeko eta uste dut bateria kargatzen dizkigula euskaldunei, gero ez dakit bi urtez baina tarte batez bederen bai itxaropen bat izateko, lanean borrokan aritzeko gogo bat izateko eta hori ekartzen du korrikak niri bai bederen. Bai, arrazoi duzu, indar bat ematen duela, ez? Aurrerantzean borrokan jarraitzeko, ea iristen den uneren bat borrokan jarraitu behar ez duguna, baina ematen dugula indar bat. Eta gaurko egunari begira, zein dira zure geroko asmoak? Ba, bueno, hemen zuekin pixkat solaste eta ondotik ekitaldia ikusi beharko dugu. Lekuko barruan zer datorren, nork idatzia den, elkarrizketa inbarko diot, hori idatzi duenari, beraz momentu berezia hori ere seur, eta ondotik Bilbok eskaintzen diguna, uste dut besta pixka bat badagoela, sorpresaren bat edo bertze argitu dela sareetan ere duela gutxi, beraz, hemen gibelean dugune areatzara hurbildu, pixka gozatu, aspaldiko lagunak ere beti izaten da momentu holako ekimenetan gurutzatzeko, beraz, gozatu, euskara ospatu, euskara baikara eta euskara izan, gaurko honetan bai. Osongi, Aimar, gozatuzuk ere eguna, eta iaskiekin pentsatzen dut hor beste gonbidaturen zai izango duzuela, bera, zuena da hitza. Bai, jarraituko dugu, Eneko Asperekin eta nire amazorekin gaudelako, Eneko sortzailea zara eta Barakaldori buruz berbetan egon gara, eta musikaria gazte-gaztetatik saltza guztietan sartuta, baina gero, zei bilbide egin duzu, Euskal Herritik kanpo eta Kalifornia ipatu duzu, eta nasan eta lanien, hau dalako galdera zientifiko bat. Korrika emozioa da, baina korrika fisika da, eta korrika kimika da, eta korrikak zientzietik badauka. Zergaitik hunkitzen gara horren beste zientifiko baten eta zientzialare baten azalpenetik. Azkenean gaur egun denbora asko pasatzen dugu laborategian, lanean, pantaietan, ez, lehen ia elkarrizketa guztiak ematen ziren mundu fisikoan, ez? Eta orain gaur egun ia elkarrizketa guztia WhatsAppetik, Instagrametik emoten dira. Orduan hor ere bai zaindu behar da euskera, baina ona zatozenean ikusten dozunean jendea mundu fisikoan korrika egiten euskaraz berbetan da como bueltatzea aurreko mundu horretara eta benetan horregatik uste dut hunkigarria eta kimika hori dagoela bai, dudabarik, bai. Eta sentitzen gara zeo zeren parte, Nerea, hemen danok korrika egiten, danok lekuko baten atzetik, lekuko hartzen eskuz esku dabilena, eta sentitzen gara geube, baletxu bat gehiago garala, ez da? Bai, pentsatzen jartzen zarenean, ohituta gaude 24. edizioa da, nahi dut aspalditik daramagu hau egiten, baina benetan pentsatzen jartzen zarenean nik esatut, eske pasada, eta berezik lehen esan duguna, ez da, kanpokoi azaltzen diogunean esatute, zuek, zoratuta zaudete, itzelak zarete, hauek, hau zuek bakarrik egin dezakezu ez da. Lehen honitzain beti ari galdetzen genionea, superheroi ere oa ote den korrika, dragoi bolarekin alderatu dugu, eta dragoia ote den korrika erensuge lan horretan, edozein kasutan zuentzako, zuen bizi bilbidean, zuen euskaldun izaera horretan, euskaraz bizitze horretan, korrikak ze autopista utzi dizu edo, ze arrasto, ze izan da korrika zuen bizi bilbide horretan? Niretza, azkenean euskara da, nire parte oso garrantzitsu bat, nire aitite izan zan Barakaldon, lehenengo euskara emoten, logikoki klandestinoa zan, bermeotar bategaz, bai. Eta niretza, nila jaio nintzan, kakotxen artean estigma on horrekin, ez? Eta gero, zelan aldatzen den gauza, adibidez gaur, aipatu nahiko nuke, gero eta etnia eta arraza gehiago ikusten direla korrika egiten, eta hor egin behar dugula bultzada, azkenean 2000 urtean bakarrik 100 zen inmigrantea, gaur 114, 2050 urtean 130 eren bat.
Orduan hor nik uste dut bultzada importantea egin behar dela ere bai. Hor esan genezaken ere azken batean korrika anitza dela, oso anitza dela eta baduela halako gaitasuna komunitatea batzeko, ezta? Akaso gutxitu egiten den hizkuntza batek ahalmen hori garatzen duelako eta agian bazter batean geratzeko arriskuan denari ere nolait atea zabaldu eta komunitate baten parte izateak euskarak ematen duelako aukera euskarazko mundu baten parte izateko. Ez da asko galtzen da euskaraz zertxobait ikasten hasi gabe edo euskaraz jakin gabe, edo? Bai, nik uste korrikan mundu guztiarentzako tokia dagoela, nik berriz ere kanpoan bizita badaukat jendea inguruan euskara ikasten ari dena, interes handia sortzen diona, eta hau gure izaeraren parte da, gu bereizten gaituena, eta era berean denontzako tokia dagoela. Orduan, Gaur ze plan? Bueno, nik ja egin dut korrika, izerdia bota dut, euria jauzi jate, danetarik. Urtaro guztiak zeharkatu dituzu, ezta? Urtaro guztiak zeharkatu dituzu gaur, momentu batean, ez? Beroketa lan honetan. Potetxo bat hartuko dugu ospatzeko eta energia hartzeko barriro ere. Nik tamalez aurten ezin izan korrikarik egin belauna bihurrituta daukarrelako, baina orain, korrikari ongi etorria egin, lagunekin batera, familiarekin eta ospatu. Eskerrik asko 4 minutotxo 11:30 hortxe 12 inguruan saltxa izango dugu hemen orain ere badaukagu, baina nire Amazoeneko azpe ze ederra beti, zuek ikusti eskerrik asko, hurbiltzearren ona, egun zoragarria pasa. Barakaldon ere euskararen alde. Noski baiet. Eta aurrera jarraituko dugu, gonbidatu gehiago ditugu guk, eta Andoni ere batekin. Jendea zai ikusten dugula, Bilboko udaletxe inguruetan, baina honezkero Begoña auzoan barnena ikusi ahal izan dugula, Santutxutik Begoña aldera, beraz, gero eta gertuago da, erdigunea zeharkatzen hasteko gutxi falta zaio korrikari. Aurrera, Andoni! Bai, hemen kalean jende pila bat ari da hemen udaletxe honetan biltzen, jai giroa da nagusi eta jai horren bueltan, Urola Bailaratik, Gipuzkoatik etorri zaizkigun bi lagun ditugu, Ane Arrizabalaga, Urolako eta Urola Garaiko AEKako, korrikako koordinatzailea zaitu duzu, eta Maite Azpiroz, Urolako AEKako koordinatzailea, bikote, egun hon? Bueno, atzo igaro zen, zuen eskualdeetatik esango dugu korrika, nola joan zen eguna? Ondo, hartuko duzu, oso ondo. Mundialak izan ziren, bi eskualdetan, egizezan, herridanetan Urola Garaian goizin eukio genuen, da goizeko txandia oso ondo juntzan, jende txue, eta gu bintzat oso guztua geldi ginen, da gero ja etxekuen genuen, da egizezan etxekue oso emozionanti zentzan, jende txie bituzan, errezien euri jasa galantak eintzizkun, baina hanetzan inore geldiu, eta gero ja beraka guzela euriseke lagundu zion, da egizezan kolosala izan zen, jende pile bat juntau zen, eta gu oso eskertute zentiu ginen beti bezala, eta oso emozionaute. Atzokoa zuen egun gorena esango dugu izan zela, baina horrek atzetik lan handia eskatzen du, ezta? Nola joan da aurtengo korrika honen prestaketa? Aurten asko prestaude, da, ezate dugu askotan olatu handi bat bezala dela ez, da azkeneko hilabete hauek urtarrietik korrika datorren arte, lan handixek duela, baina hori izan korrika ez urtean lan galantaia, eta ibilbide osoen markatzea, eta ordu asko zartzeteu. Eta hor hartin ez dugu ikusten ondik zer datorren, baina gero azkeneko 4 hilabete, 3 hilabete hauek, bator, da beste iluixo batekin jartute dugu hori izan. Maite, AEKaren oinarrian dagoen lana Euskaldunon alfabetatzea. Zein da Urola eskualdeko ikuspegia, zein da gaurrengo panorama? Zenbat ikasle dituzu AEKan, ez dakit, datu batzuk? Guk Urolan daude bi euskaltegi dauzkeu, bat askotin dago, bestiz ez dun, guztira 250 ikasle inguru daude, maila guztietakoak, hasiera mailatik, zebi mailara arte, oso datu politak dute ustez. Eta bikote, okerrez banago, baduzue mugitzeko presa txiki bat, izan ere AEKako kilometro zatia hartu behar duzu, ezta? Gaur, festarako prest? Gaur bai. Gaur ja emozioz beteta, pospozik, gaur festa, eta jazta. Bikote, eskerrik asko gurekin izateagatik, eta egindako lana, boru bildu ezazua alik eta ondoen. Mila esker. Eskerrik asko.
Hemen segitzen dugu, Bilboko udaletxe atari honetan, eta zuzeneko honetan aipatuko dizugu laster helduko dela erdigune honetara korrikaren erensu erraldoi hori, honezkero kilometro gehienak eginak dauzka, eta izugarrizko giro antzematen da, baditugu joaldunak ez, baina gaiteroak bai lehen entzun dituzue, erraldoiak, eta gero eta jende gehiago zubia honezkero betetzen hasita. Mundua korrika gaur eta mundua dantzan jartzeko gogoz, korrontzi, aguts bat handieran zen moduz? Kaixo, egunon, Ze aurkezpen ederra daukazuen bihar? Bai, oso aurkezpen politia daukagu bihar, proiektu ederra, eta ondo hilatu duzu dena, Bai, korrika eta gure proiektua ondo hilatu duzu. Bai, bihar ETV goitzan, goizeko 11:30 aurkeztuko dugu mundua dantzan izeneko proiektu berria. Gauza asko iragarriko ditugu, eta ilusio handiarekin esango nuke. Urteurren bat aitzakiatzat hartuta proiektu handi bat. Hori da, azkenean badakizu Ilaski, guretzako oso garrantzitsua izan dela gure hasieratatik trikitixa, dantza, eta pixkat dantza aitzaki hartuta eta nola 10 urte dira ja gure korrontzi dantzan izeneko proiektua abiatu genula, hori aitzakitzat hartuta, gauza berri bat dakarkigu. Ezin dota gauza askorik, esan? Karo, hori kontua, hor nago neurtzen, hitzak neurtzen abil, eta ezin dota elase hitz egin hori da kontua. Baina hitz egin dezakegu, besteak beste, zuzeneko irudi zoragarriak ikusten ari gara, Bilbon zehar korrika gaur egun osuen, baina zenbat konpartitzen dugun, Agus danok, gure hizkuntzaren inguruen, gure kulturaren inguruen gabiltzan danok lanien, nola konpartitzen ditugun, zenbat kode konpartitzen ditugun? Egon naiz hor, Zazpikaletan, Kalderapeko aurrian, taberna aurrian, Aekako taberna aurrian ikusten korrika nola pasatzen zen, eta ikaragarria, kaleak ezun ematen, egon gara eskina baten ikusten, eta 5 minutu, 10 minutu ez dakit, eta jendea pasa, eta danak euskara aitzaki hartuta, eta euskara goraipatzen, eta egia esan, niretzako politena da, dagoen ilusioa. Ezke da, jendea ikuste duzu kaleetatik eta daukan ilusioa, ze politia dan gauza hori, eta korrika sortarazten duena, hori, ez dakit, ezke beste toki baten ez dut ikusten. Zuzeneko irudiotan ikusten dugu, dozen kasutan, akaso, korrikak utzi dizkigu irudi ederrak, mendialdekoak, elurretan ere izan da edizio batzuetan, euripean, gauez, egunez, bide horretan, esan genezake aurten, dantzak akaso protagonismo berezia izan duela, ezta? Ikusi ditugu lekuko hainbat, ez da gelditu lekukoa, baina dantzarako tarte hartuta, luzaideko dantzak izan ziren lehenako okerrez banaiz. Eta gure doinuak hartuta ere, agurainen okerrez banago, dardara dantza taldeak gure musika jarri furgonetan, eta beraiek testigua hartu eta dantza egin zuten Jose Gandreri izeneko kantuarekin. Bakoitzak azkenean, ez dakit, bere aportazioa egiten du, eta hemendik agur bat dardara dantza taldeari eta eskerrik asko. Eta ikusten duzu zuzeneko irudiotan esate baterako parte hartu duten lekuko anizasun honetan, esate baterako Bizipoza elkarteak une honetan lekuko hartua duela. Bizipoza elkartea gorakarriko dizuegu esate baterako Euskal Herriko elkarte ugariren elkartea dela, gaitz ezberdinak, edota besteak beste gizartean normaltasunez parte hartzeko eragozpenak dituzten haur, nerabe eta gazte horiei laguntza emateko elkartutako elkarte ugari, eta poza beste egun batez, beste korrika batez lekuko hartuta dakartenak. Dantzan egiten duen herria, kantatzen duen herria, eta batez ere bere hizkuntza mantentzen duen herriak aurrera egingo du. Horretan lan ikaragarria egiten, Agus hamarkadak, korrontzi badabil, folk musika egiten, Euskal Herritik kanpo askotan esaten dalako gure hizkuntzaren enbajadore bazarete, eta leku askotan entzun zaituzte zeuek euskaraz kantatzen eta jenteak esaten du. Zer da hau, gure hizkuntza, ez da? Eta askotan gertatu zaigu, joaten gara herrialde askotara jotzen, aurten ere eta aurreratuko dizut, egongo gara Malasian, Quebecen, Txekiar Errepublikan, egongo gara hainbat eta hainbat tokitan mundua dantzan jartzen, eta beti gure aitzakia eta ez dakit nolabait esateko gu bertara joaten gara gure tradizioaren ordezkari bezala. Eta azkenean erakusleio txiki eta xume bat izaten gara egun hortan, kontzertu hortan, toki hortan, gure musika, gure dantzak eta gure hizkuntza eramaten ditugulako, ez? Askotan galdetzen dute hemen, Malasian egon zaete eta nola abestu duzue bertan, eta nola euskeraz, gure kantuak euskeraz dira, baina han ez dute ezer harrapatuko, eta ez dute ezer harrapatzen, baina beraientzat oso gauza aberazgarria da gure hizkuntza entzutea, nolako ahoskera dauka, nola sonatzen duen gure hizkuntza, eta beraientzako oso gauza poliki izaten da. Eta hori da gure aitzakia, eta hori da gure egin beharra eta bete beharra, gure kultura erakustea, gure tradizioa erakustea, eta hortan, 22, 23 urte bidean.
Askotan esaten dugulako zer da tradizioa, garaikidea bada, garaikidea dalako, oraintxe egiten duguna da, eta une oro erreproduzitzen dugun gauza bata, gure hizkuntzarekin gertatzen dena bai, ezta? Nik uste dut azkenean tradizioa izan behar dela gauza bat ondo zaindu beharrekoa, baina tradizioa beti dago evoluzioan. Trikitixa bera da adibiderik onena, ez? Trikitixa oindala 150 urte, 160 urte, ez zegoen Euskal Herrian, eta gaur egun hartzen dugu gure instrumentu bat bezala, eta gure tradizioan oinarrituta dagoen instrumentu bat bezala, ez? Orduan, nik uste dut tradizioa beti dagoela evoluzioan, korrikaren kantuak esaten duen bezala, junkeraren azken fandango hori bat bezala, oindala 50 urte, edo 40 urte junkerak egindako fandango hori, orain musika eskolatan erakusten dugu, eta azkenean hori da gure gaurko tradizioa. Tradizioa beti egon behar da evoluzioan, eta nik uste dut tradizioa zaintzeko modurik onena dela gauza berriak probatzea, gauza berriak egitea, eta gero herriak hemendik 100 urtera kantatzen baldin badu junkeraren kantu bat, horrek esan nahiko du, kantu hori, edo doinu hori, edo fandango hori tradizionala bihurtu dela. Bortxe zuzeneko irudiak ikusten Bilbon, euria ere hasi zaigu, eta, bueno, hementxe... Uribarrin barrena dihoa, bertan, Ilaski, 3.208 kilometro horretan, eta aurrak eta nerabeak protagonista une honetan, euritanta batzuk ere bai, Bilbo handi honetan, baina hortzadarraren zain ere bagara, hemen eguzki ostarteak ere tarteka badabiltzalako. Etxeko egia esan 3.208 kilometroa ikusten dugu, 3.236 izango dela azkena, eta hementxe geure atzean udaletxean jakingo dugu, eskuz esku ibilidan, lekuko horretan zemezu dagoen, izaten da momentu oso inkuiarria, danontzat, Agust. Gainera nik ostegunean neban nere herrian maruri jata, benein neban korrika, eta gainera euri egin zuen baita ere, baina euria berdin dira. Zu hor zaudenean korrika egiten eta korrika itxaroten, korrika egiteko, hori izaten da munduko gauzarik onena, ilusio handia, umeak zure inguruan dena, badator furgoneta argiak ikusten dira, ez dakit eta lako kontuak esaten, eta benetan norbera ume bat bezala sentitzen da, eta korrika oso gustora egin nuen behintzat, eta han izan nuen abintzat, egin nuen. Balaxe, korrikaren zuzeneko honetan badakizue, bidali bereziak ere baditugula, eta oinatzi ere paso emango diogu, elkarrezketatua alboan duelako prest, aurrera oinatz. Bai, hementxe nago Aitor Bediarekin, Ainube taldeko abeslariarekin, egun zer moduz Aitor? Oso ondo. Bilbora etorri zarete, gaurkoan Bilbon emankizuna izango duzu, kontzertu arratsaldeko 6etan areatzan emango duzue. Kontatu iguzu, zuentzako zer den korrika bezalako festa batean, kontzertu eskaintzea. Ez oso berezizia gisa esan. Gonbidapena jaso ginunean ez ginun zarantzaik euki, Euskaran alde itxendan ekitaldi potolo hontan eta jente zinguratuta gainera, egualdizak guantatzen daben, baina oso berezizia gisa esan. Aterki ereki berri izan dugu guk ere, Bilbon, esan dugu Bilbon gaudela, arratsaldean emango dezuela zuek emankizuna, zuek, ez zarete Bilbokoak, Debagoienakoak, Goierritarrak zarete, ez dakit, zuen eskualdean korrika egin dezuen, lastraketatxo hori egiteko aukerarik izan ote dezuen? Danek ez dakit, ni pertsonalki ume txiki batekin, arrasatetik goizeko 4etan pasata ezinezkoa izen zen, Iruñara fanginen aurreko domekan, egun pasa, umiakin eta disfrutatzeko eguna, eta hoxe, bestiak, euren modura, seguramente ingo zaudien, bakoitzak bere errixen, baina holaxe. Aurtengo lema, Euskara gara da, Peior Reparazen ahotxean ez da entzun dugu abestia Firinfaran. Ez dakit, urrengo korrikan adibidez Aitor Bediaren ahotxean entzuteko aukerarik izango ote genuken, proposamen hori jasotzerik gustatuko teritzaizuken? Zaila ikusten dut, Euskal Herri mailan musikari on asko da zelako, baina proposamena erantzunkizun asko sartuko ginun, baina politxe izango zan bai, baina zaila ikusten dut. Arratsaldeko 6etan Ainube areatzan, bitartean ze plan Aitor? Egualdizak usten duzkuna, batzuk etorri gara, beste batzuk gero datoz, egun pasa, eta lotxo bajan, trago pare bat hartu eta disfruta eguna. Gozatu eta egurra, arratsaldea. Eskerrik asko. Mi esker. Hementxe bikote, hori da, eguraldiari aurre egin beharko diogu bai ala bai, eta dantzarekin be bai. Agus esaten gabiltze, bihar aurkezpen zoragarria daukazuela, mundua dantzan jarri nahi nuke, korrontzi, banintz neupe egingo nuke, zerekin hori. Amorizari lapurtu diogu bere bertso ezagun horretako partetxo bat. Lapurtu ez utzi egingo dizute, Xabierrekin Arriagan be bai ikusi dut kartela. Bai, maiatzen egon gara bertan. Koplatan. Bai, hori da, eta koplak aitzaki hartuta, nolabait 85 kopla izeneko
Bueno, gure kontzertu hitzaldi bat eskainiko dugu, bai Arriagan eta baita Euskal Herriko beste txoko batzutan, eta hor Xabier Amuriza da protagonista. Xabier Amurizari nik behintzat hemendik nire aitortza eta uste dut Euskal Herri osoak egin behar diola, 85 urte ditu, gure kulturaren, gure tradizioaren eta korrikaren lehendabiziko kantu hartan ere egon zan Xabier Amuriza. Lehenengo korrikako kantuaren egilea. Erreferente haundi badala, bere anekdotak entzutea joaten garenean edozein tokitara eta kotxean, bueno, hori izaten da itzela, nola pasatu zuten korrikaren masterra, mugaren beste aldera, halako kontua kontatzen izkizu, eta eske egia da, Amuriza bertan egon zan, hori gauza itzela da, eta azkenean hitzaldi musikatu horiek izaten dira, tartean Arriagan egongo gara, eta berak kontatzen du bere bizitza. Nik lagundu egiten diot, nire trikitixarekin, kantu batzuk abestuten, kopla batzuk abestuten, baina azkenean bera da aitzakia eta bera da protagonista, eta jendea joaten bada hor ezagutuko dugu Xabier Amuriza oso gertutik eta ondo. Ikusteko moduko bat entzuteko badalako beti esaten zabiltzena, Xabierrek esaten duena, biarra-biari jarraituko dugu orduan korrontzik dakarrena, bira handi bat ere aurkeztu behar duzue eta adi-adi jarraituko dugu. Agus beti oso ederra, zu ikusti, eskerrik asko urbiltzea Eskerrik asko, placer bat eta gora korrika. Gora korrika. Erabilitatean eskleroti anizkoitza dutenen elkartea da une honetan lekukoa daramana, moteldu eginda korrika, inor bazterrean uzteko asmorik gabe, korrika badelako, inklusioaren eta kohesioaren lekuko baita ere, eta irisgarritasunari dagokionen ere, halakoxe lekuko hartzeak ere benetan garrantzitsuak dira, korrikak eta hizkuntzak aurrera egiteko ere inor bazterrean utzi gabe egin behar duelako, eta gure albo-albotik ari dire garotzen gainera ilaski, udaletxe inguruetara eta txaloak ere entzungo dituzue, bertan ditugulako esan da bezala, esklerosi anitzkoitzaren elkarteko ordezkariak lekuko hartuta. Doinu hauekin, garazirekin ere bat egiteko tartea hartuko dugu, garazi aurrera. Kaixo, hementxenago Mailerekin, eta, Maile hemen da, baina bere lankideak minutu gutxi barru hartuko dute lekukoa, Euskalgintza Kontseilukoak, zer moduz daude? Ondo, ez dut aukera hortian korrika pasan ez elkarrezketara etortzeko, baina hortxe daude denak esperoan. Imaginatzen dut urduri xamar, egongo dira lankideak eta baita ere kontseiluko zuzendaritzakideak eta bazkide guztiak. Zuek ere korrikaren antzera Euskararen aldeko borrokan diharduzue, eta ikusi genuen Bilbon pizkundea egintzen dutela. Ekitaldi horren ostean, zein dira Euskalgintzako Kontseiluak etorkizunera dituen erronkak? Pasaden abenduaren 27an elkartu ginen milaka euskaltzale Miribilan, bertan, larrialdi linguistiko egoeratikan ateratzeko, pizkunde berri baten beharra aldarrikatu genuen, eta esan genuena izan zen, ez dela bere horretan geratuko ez, gure proposamena pizkundarena prozesu bat dela eta mugarri desberdinak izango dituela. Eta horietako mugarri bat, datorren ekainaren 13an, Iruñan deitu dugun Euskaltzaleon martxa izango da. Bertan asmoa da, pizkunde horrek behar dituen oinarriak aldarrikatzea eta dei egiten diogu Euskal Herri osoari eta bereziki Euskaltzale orori Euskararen normalizazio eta biziberritze prozesuak behar duen azkartzea honetan norberak bere eremuan euskaltzaletasunetik ekarpena egin dezan. Egia da, korrika bezalako ekimenak, kontzientziatzeko horretarako bide ere badirela, hemen antzematen da festa bete-betean gaudela, korrika oraintxe bertan gure atzetik igarotzen ari da, eta tira, korrika gero iritsiko da bere amaierara, baina festak aurrera jarraituko du. Zuk ze asmo duzu gaurko? Ikusi beharko, pixkat geratzeko asmoa dakat, parranda ez, bihar lanera itzuli beharra daukat, baina zertxo pote batzuk hartuko ditugu, eta tarte batez egongo gara hemen giroaz gozatzen eta euskaltzaletasunaz gozatzen. Oso ongi, Maili, mila esker, bikote zuena da hitza. Hurbiltzen honetan, ze burrun badaukagun udaletxe aurre honetan, eta jendetza, korrikaren amaiera ikusi behar dugu, eta jendetza biltzen ari da. Lorea Ibainezekin gaude, korrika Parisen bera ibilila koordinatzen, eta Irene Larraza Etxepare Euskal Institutuko zuzendaria bebai. Zuek agurtu eta munduan jarri behar dugulako fokua, eta gure hizkuntza mundura eraman, Irene. Alaxe da, badakizu Etxepare Euskal Institutuaren lana horixe dela.
euskara mundura eramatea, euskara, kulturak eramaten du, ez? Euskal kulturak darama hizkuntza, baina hizkuntza ere irakasten da kanpoan, ez? Euskal etxeetan, euskara munduan programan, 70 inguru euskal etxeetan eta unibertsitateetan, 35 unibertsitateetan, eta horiek ere, euskara ikasteaz aparte, bat egiten dute hemen gertatzen diren gauzekin, bat egin nahi dute, garrantzitsua da baita ere, ez? Hemendik kanpora eramatea, korrika eta euskaraldia eta horrelako ekimenak baita ere, haiek ere parte sentitu daitezen, zati oso garrantzitsua baitira eta meritu handikoa eta, lehenengo hitza aitortza hori egiteko nahiko nuke. Eta korrika zer esanik ez, honek daukan emozio guztiarekin eta onkidura guztiarekin. Ze moduz, Parisko korrika? Horten zoragarri izan da, inoizko jende gehien batu duen korrika, 6. edizioa da, dagoeneko Pariseko kaletatik egiten den korrika, eta oihartzuna gara Parisen, euskarak soinua eta zarata egiten du Pariseko kaletatik, eta aurten 85 pertsonak egon dira korrikan, eta gero ospakizuna egiten, 275 lagun batu ginen bertan, euskararen alde, aldarrikatzera Parisen euskaraz bizi aldugula, euskaraz bizi nahi dugula, eta ala jarraitu behar dugula. Ikusten gabiz irudi horiek? Parisko irudia dira horiek hain zuzen ere, eta zer esaten du? Errepide bazterretatik jendeak, ezaguna ote da korrika Parisen, gero eta ezaguna ote da, egin duzu, Esaten diet, hizkuntza gutxitu baten aldeko festa bat dela, euskararen aldeko festa bat, eta ere bai aldarrikatzen dugu, ofizialtasuna, euskara eta euskara gutxituen aldeko ofizialtasunak. Frantzian oraindik traba hori daukagu, traba hori dago, euskara gutxituek ez dukatela ofizialtasunik, eta derrigorrezkoa izan beharko litzateke, holako korrikak egitea, bai gure partez, euskaldunak jarraituko dugu korrikak egiten, baina bretoiei, korsokoi, gaskoinakoi, okzitanoi, eta kanakiei luzapen handia bidaltzen diegu, eta indarra bidaltzen diegu, haiek ere bai berdina egin dezaten Pariseko kaletatik. Euskal Herriko ikaslak dira gainera horretan lekuko eza, oraindik ere azterketak euskaraz egin ahal izateko azen nolako ahal egin egiten duten, euskaraz ikasi bai, baina ondoren frogarik ez? Beti hor dago esan dudana traba, ere bai nahi dute bizi euskaraz, medikura joan eta atentzioa ere bai euskaraz izatea, azterketak euskaraz egin, ikastolan ikasi, unibertsitatean ikasi eta aurrerantz egitea euskaraz. Parisen aritzeak beraz, akaso lagunduko du, ezta? Azterketa horiek euskaraz egin ahal izateko, mugituko ote da zerbait Paris alde horretan? Bai, mugituko da. Lagundu duzu, ezta? Bai, lagundu dugu, eta agian datorren urtean, sorpresa handi bat izango dugu hizkuntza gutxituen alde Parisen. Irene, esaten gabiltze korrika mundu osoan, baina korrikaren eredua ere jaso dute bertako eta herrialde askotan eta eurena egin. Esportatu dan eredua izan dabe bai? Bai, alaxe da, korrika aizpak badaude munduan, oraintxe aipatzen naizenean hizkuntza gutxituak, eta bada eredu. Euskara gauza askotan eta lor askotan da eredu, ez? Hizkuntza gutxituen artean esango nuke, asko gure atzetik dabiltzala edo ereduri jarraitzen, eta korrika bezalako ekimenek ere atentzioa ditzen dute kanpoan, ez? Sarea zein da? Ze harreman daukazue zuek bastelako hizkuntzekin? Sekulako lan handia egiten dabil Etxepare azken urtietan bai Irene, eta ikusten dugu, hizkuntza handien inguruan eta nola mugitzen dan, baina gero zuen artien eta Europari dagokion ez esate baterako ze moduzko harremana edo sarea dago? Begira badira sareak, non Etxeparek parte hartzen duen eta beste batzuk, azkenean, eta beste eragile batzuk eta badauden. Badaude sareak hizkuntza gutxituen artekoak, hainbat, Elen erakundea, esaterako, eta Etxepareri batez ere dagokio hizkuntza handien parean kokatzea. Gure lana ez da zentzu horretan erresa, baina bai ederra, beste instituto batzuekin alderatuta txikia gera, baina ez dugu beldurrik, ez konplexurik, ez lotxik, munduan beste instituto handi horiekin eseritzeko, ez? Beraz, gure kasuan, EUNIK, Europako Kultura eta Hizkuntza Institutuen elkartekide gera, eta horre eragiten saiatzen gera, ez? Gure asmoa da, kasu honetan, handiekin ere, mai horretan ere eseritzea eta gurea kontatzea. Eta erakutsi? Eta erakutsi, euskentza... Erakutsi, sortzen dena, erakutsi egiten dena, sortzaileekin lanean bazabiltzate asko.
jakina, lehen esan dudan bezala euskarak, edozein euskaldunenekin bidaiatzen du hizkuntzak, ez? Bere burua euskalduntzat munduan aurkezten duen oro bada enbaxadore bat gurea, baina sortzailea bada eta kultura badarama, arekin badarama areago. Eta hori ere bada gure lana. Leioak sortzea, kanpoan ere euskal kulturak toki bat izan dezan, eta honuntza begire jarri daitezen, ez? Ezagutu dezaten hor garen, zein den gure nortasuna, zein den gure hizkuntza, hemen herri bat badagoela euskeraz ere bizi dena, eta hortan gabiltza baita ere. Korrikako zuzenekoaren aipamena eginaz, abando aldean ikusten dugu korrika zuzenean, eta esango dizuegu itxasadarraren bi aldeetan dela, ze korrika honezkero luze xamar badela, erentzu horrek luzanga du honezkero isatxa, eta bi aldeetan ikus genezakena, eta hizkuntza, kultura, arkitektoak ere ikusten ditugu, une honetan lekuko hartuta, hori ere benetan garrantzitsua delako sektore eta lan esparru guztietan euskarak bere toki izan dezan, Ilaski. Bai, kultura esaten gabiltz, hizkuntza aipatzen gabiltz, Irene, euskaldun egiten gaituena izango da, euskara. Izango ez da ba. Eta gainera, guk kanpotarrei eta kanpoan euskara ikasten dutenak ez dira bakarrik euskal jatorriko pertsonak izaten. Hori da. Horiek alde batetik bai, batez ere euskaletxeen bueltan elkartzen diranak euskara ikasteko, baina ikasle erdia edo berez euskal jatorrik gabekoa da. Eta, hizkuntzak, nortasunak eta gure, interes horrek bultzatzen ditu euskara ikastera, eta denei esaten diogu. Etzinan Euskal Herrian jaioko, baina euskaldun izateko aukera daukazu. Eta euskalduntzen dira eta euskaldun bihurtzen dira jakina. Gu bezain importanteak dira guretzako. Eta gero esaten gabiltzen alorea, eta korrikaren aurrean, danok esaten dugu sentsazio hori, zergaitik emozionatzen garen. Danok zehozeren parte sentitzen garalako. Sentitzen dugulako une honetan danok lotuta gaudela hemen egotearren bakarrik. Zer erra sentsazio hori bebai, kanpuen batzen garanien gaur artean bebai. Kanpoan eta jakitea hori, aurtengo leloan ikusteot oso garrantzitsua dela, euskara gara, herri bat gara, kultura gara, munduan zabaldu eta zabaltzen jarraitzen dugu euskara, denok gara, sekulako herria gara, arro egoteko modukoa, hemen munduaren beste puntan, dauden euskaletxe guztiak, euskaldun guztiak, euskaraz ikasten ari direnak, denak euskalduna gara, eta bai, herria gara, eta euskara gara bai. Ze plan gaur? Oraingoz, hementxe festa hontan gelditu beharko dugu. Gainera, gogoa ematen duen mendikan esmoitzeko den oso ondo ikusten data. Salto egiteko bai. Eta gero patxara pixka bat, egia esan azten mugitu izan da, eta hoxe. Korrikak baldintzatzen gaitu, ez da? Azken batean, korrikak baldintzatzen du Euskal Herria, egunerokoa, eta euskalgintzan, hizkuntzan, kulturan lanean ari garen guztiok ere, nahi edo ez, korrik aritu gabe, une oroko 24 orduko horretan murgilduta gaude, ez da? Bihar sekulako biharamun emozional aukiko dugu denok, nik uste dut. Izan dadila. Irene Larraza, Lore Ibañez, placer bat, eskerrik asko, ona hurbiltzearren gozatu asko, azken kilometroaz gozatu behar dugu berehala eta hurbiltzen ari garelako, ekine 12etara eta ordua be gainean daukagu. Zuzeneko honetan gainera badakizu azken batean kilometro eta lekukoen kontakizun hau ere ez da erraza izaten, Ilaski eta biok izango dugu. Egitekorik datozen minutuetan, izan ere 3.212 kilometroa markatuta ageri zaigu, eta denetik, esan genezake une honetan, norbanakoek ere hartzeko aukera badaukatela, baina instituzioak, enpresa publiko-pribatuak, euskal jendartaren ordezkaritza zabala da, eta are gehiago azken txanpa honetan, Bilbo handian, datozen lekuko aldaketak ere alakoxak izango ditugulako eta esanguratsuak izango direnak nabarmendu barrekoak, azkenean korrikaren babesletza izango delako. Eta mezua ikusi eta gero zuzenean jarraituko duguna, festa dago, musika egongo da, eta bestak beste egitarauaren parte, egitarauko izarretako bat, Jogurina boro. Benetan bai ez, ezken nina pizkat flip. Kaixo, arratzaldeon. Jogurina, non egongo zara gaur? A ber, egongo naiz Bilbin, arratzaldeko 4:00, bingoz-bingo bat egiten. Azkenean izango da, Aurori Badiolarekin ere bai, Iñaki Marurirekin. Egon da, aste osoan genepio bat eika, eta, ez dala Super Bowl, egungo geha hor, baina azaldu diguzu, guk ere bingoa ikusita jakimina bagenuelako.
Zer demontre izango ote da bingo hau, Jogurina Bingo Oroak bat, izango zuzenduta? dira bai bingo jolasa, baina sariak eta bestiak eta denetarik. Hausarako eta, bueno, edozen personarako. Korrika, Bai. zergaitik emozionatzen gara horren beste, Jogurina? Eske, ni goratzen dut ja txikitatik, hori, ni Euskaldun berria naiz, AEK-an ikasi nuen, Laudioko AEK-an, oso euskera traketsa daukat, batzutan, gainera ez daukat belarririk eta mikroia. Ez da egia, ez da traketsa zure Baina hori, euskara, Jogurina, esan nahi, ez ja da txikitatik egia. ikusi nituen ikastolako umeak euskaraz egiten eta kriston enbidia ematen zian. Eta orduan ja nerabean hasi nintzen Laudioko AEK-an ikasten, eta ikusi dut beti, korrika pasatzen zanean Laudiotik edo hurbil, zen nolako emozioa jendea korrikarekin, euskararekin, eta indartu egin behar dugula, eta hori, borrokatu egin behar dugula. Nik esan nahi dut hori, errebindikazioa edo aldarrakepen bat sortu egin behar dela, eta bai festa, baina mesedez, ez ahaztu, ze ere kolektiboko jendearekin, LGTBIQ-ko kolektiboko jendearekin ere gauzak aldatzen adila eta hasiera batetan izan zen hori pixkat aldarkepena, eta baintxe bertan egin nahi dute hori kapitalismoko festa bat eta ez da hori. Eta honekin ere berdin mesedez, aldarrikatu eta borrokatu. Jogurina, gainera aurten abestia, benetan sonatu izan da, bideoklipa, zetakek ekoitzitako abestia. Naizen elkarteko aurretan erabeak ere ikusi ditugu, abestuz, integrazioaren, aniztasunaren eta korrika koloretsu horren adirazlere izan da. Aipatu duzu, euskarak ez du inor bazterran utzi behar, ezta? Keba, egon behar geha danok, hor, bai, eta polita da, nola zaten da? Intersekzionalidad egon behar da, danak egon behar geha. Bai aberatzak, bai pobreak, bai altuak, lodiak, danak pertsona guztiak. Eta ze polita batean abesti horretan, naizeneko umeak agertzea, eta beste pertsona batzuk, beste abotsak, eta hoxe. Aipatuko dugu zuzeneko horretan Ilaski, instituzioek lekuko hartu dutela, kasu honetan esate baterako Bizkaiko Batzar Nagusietan txanda ere bada, aipatuko dugu gainera lurralde guztietako goi instituzioek parte hartu dutela eta kasu honetan Bizkaikoen txanda da, esan da bezala, Batzar Nagusiek ere lekuko hartuta, hori ere beharrezkoa da, ez da Jogurina? Bai, dendarek egon behar da, baina aldarraketo egin behar degula, hori argi eta garbi, mesedez ez utzi kapitalismoari festa handi bat utzi eta jarraitu borrokan. Gogoratu, euskarafobia handia da hola, nik ezako dut, baina hori Komisiones Obreras egindakoa, CCCO eta hainbeste gauza udaletan edo ertzaina edo udaltzaina izateko, hori, mesedez euskeraz egin behar dute, jakin egin behar dute, eta edozen pertsona juten baldin bada medikuaren gana edozein lekutara, mesedez, izatea posibilitatea euskeraz jasotzeko arreta. Esan nahi duzuna da, azken batean guztiok gara zergadunak eta zergadun garen horretatik, badagokigu, geure hizkuntzan bizi, lan eta zerbitzua jasotzeko eskubidea ez da, beraz hori ere izan dadila, zerbitzuari egokitua eta maila berean gutxienik, ez da izan gaztelania derrigorra eta euskara hautazkoa, ez da? Bai, zain behar da horrela. Bueno, esan dugu Bizkaiko Batzar Nagusietako kideak hortxe lekuko aldaketa, atzerapen apurtxo batekin datorrelako Bilbo handia da. Da jende asko da bilkorrek. Egon nahi begiratzen irudiak eta jende pila dagoela. Hain behiratzen ala dauden kaleak. Eta prest Gizon emozioa ematen. Bai. Jogurin esaten zabilte eta gauza interesgarri asko betiko moduan. Euskarara hurbildu zara, euskarara hurbildu zinen. Eta bestelako mundu bat zabaldu zen, eta izan zara aitzindari esate baterako travestiak euskalduntzen be bai, Euskal Herrian. Esan behar dut, ez naiz... Ateak zabaltzen. Bai, ez naiz lehena, eta ez bakarraz, gogoratu egin behar dugula La muerte de Mikel pelikula, eta hor agertzen zan fama, transemakumea, eta berak artista zan, eta berak ere egiten zituen euskarazko abestiak. Gero hemen Bilbokoa, Kepa Gallego, ni baino lehen, ere travesti moduan lan egiten zuen, eta ere euskarazko abestiak playbakaz egiten zituen, eta gero agertu nintzen ni ez nintzen lehena,
baina bai, hasi nintzala, hori esnekiak gogoko ditu eta bestearekin, eta gero ja horrez geho, atope. Ikusgarritasun hori, gero, zelan hartu duten lekukoa? Gazteak ere badatu zelako? Bueno, dato superpotente, oso diskurso potente. Eta jolaselako gogoz. Non eta Nafarroako herriberan gainera, ez? Bueno, Iruñako drag estena itxela da, baina ere Gipuzkoa Atletikan ere badago, hemen Bilbon badago ere, egon dia goixean travesti kilometro bat egiten, eta zoragarriak dira. Haiek dia hartu egin behar duten lekukoa, eta barrotarako gaude gu laguntzeko eta mesedez jarraitzeko eta euskaraz egiten. Jogurina, elkarlanean aritzen zarete gainera, zure azken bideoklipetan ikusi dugu, nola euskal travesti belaunaldi berriarekin batera elkarlanean aritzen zaren, eta Nafarroako herriberan honezkero itura hartuta daukate gainera kilometro hartzeko, nahiko ikusgarria izaten da, non eta gainera degarria da, eremu esan dezagun idor eta zailenean alako kolorea, erakustea eta errepidea atontzea. Ni nikoen joateko, baina justu egon nintzen basaurin lan egiten, korrikarako, egin nuen ere beste bingo bat, Aurori Badiolarekin, baina ni egoteko nengoen, egun horretan, ja oain dela 2 urte ere nengoen joateko, baina azkenian ezinezkoa izan zen, baina hor jarretzen dute, espero dut egunen batetan lekukoa eramatea, ze niretzat kriston posa litzateke, oain dela 4 urte ere, hartu egin behar nuen lekuko eta gaixorek ibili nintzen eta... Proposatu beharko dugulako mezua edo, jogurinak... Zer nolako, zea... Jogurinak idazti urteren baten. Ai, amaninek eraman nahi del lekuka egunen batetan. Jogurin esaten gabiltz eta gauzak esan dituzu, euskararen alde egin nahi dugu, baina erreibindikazio bat, da hau, baina festa ere bada, eta zuek ere basabiltzate esan duguna, ikusgarritasuna emoten, LGTBI mugimenduari, eta festa bidez eta humorearen bidez erreibindikazio hauek egiten. Zergaitik uztartu behar dira biak, zergaitik eta humorea, hain garrantzitsua be bai. Nik argi daukat ere, humorea oso garrantzitsua dela, nik kasua honetan, nagoen jantzita bezala, batxutan serio gauza bat hartu egin behar diala, baina ere humorez eta ironiaz ere, eta gauza asko zabaldu egin behar ditugu humorearekin, musikarekin, eta bat ez be, azken mola honetan nago umentzako gauzak egiten, eta haiek, gauzak, beraientzat nik egindako gauzak ez dira gogorrak, eta orduan izan behar dira, humorearekin, polita, koloretsuak, eta beharrezkoa da ere humorea. Eta hemen Euskal Herrian humorea handia dago, eta oso, berezia eta zabaldu egin behar dugu ere, bai. Hori da, zabaldu, batez ere hori, zabaldu eta guztiek lekua izan dezatela. Jogurina boroba ondo pasa gero bingoan. Ai ama, gora euskara, gora eka eta gora korrika. Eskerrik asko Jogurina etortzierren, plazer bat. Eta Andoni ere prest. Irudi horietan ikusten da ilaski, aipatu duzu, zabalgune hori, korrika zabaltzen ari da, eta udaletxe inguru hauek ikusten duzu, ikurrinaz josita, ederra da argazki hau, eta Bilbo handiak gaur Euskararen Euskal Metropoli izateko konpromisoa badauka, eta hala izaten segi dezala, ezta? Andoniren ganagoa, ze beste konbidatu batekin daukagu eta? Bilboko udaletxe atari hau gaur, badakizuenez, bihurtuko Euskal Herriko agertoki nagusi, eta eguzkiare ari zaigu ateratzen. Hemen dugu, Bilbotik, oso urrutitik, Iurretatik etorri zaigun familia bat, Lier eta Aixa ditu gurekin, kaixo bikote? Kaixo, egunon, guztioi. Zein da gaurko zuen asmoa? Egun pasa etorri gara, ez da, goizaldien dukin jogu lekuko hartzea menditaldekoa, Iurretan bertan, eta, umiek izartu die, eta emoten da guraldizipen lagunduko eskule, eta egun pasa musika bat entzun, sozer bazkaldu, da, egun pasa gustora, Euskaran aldeko jai honetara, edo. Horrelakoak ere, ez? Etorkizuneko belaunaldientzat egunak garrantzitsuak dira, ezta? Honepeik ez den junbida, ezta? Asikiran alperra pota moten da, guraldi honegaz umiek azetorti, baina euririk gero geratuko jaki goguen, eta gero gogo horregaz edo, espero dugu hasi hori ereitea edo, eta eurepe etorkizunean jarraitzea Euskaran alde, eta osatzen, eta Euskaraz bizitzen. Korrikaren, orain dela gutxi pasatu da, eta ari da, udaletxe aurre hau korrikak utzitako arrastoarekin jendez pilatzen, hemen bertan jarraituko duzu bukaerako ekitaldi hau. Hartu dugu lekue estrategikue, bukaerako mezu hori entzun izeteko, eta bukaerako ekitaldi zebentzet, hemen jarraituko, eta gero arenalien, edo nun topetan dugun beste lekutxo bat egun pasaiteko. Bikain bikote, mil esker eta ondo pasatu. Eskerrik asko zuei. Sekulako plana daukagulako familia osoarentzat era guztietako jendea datorrona eta oso ondo pasatzen du. Eta gitarra ederra gainera gorko. Gitarra zoragarria.
Mikel Marquez aspaldiko eslatzauz. Ieu! Ikain, primeran. Begira, eguraldiare... Eguzkia karri dugu, Mikel. Bai. Eguzkizpi batzuk ekarri izkiguzu. Eguzkia gurtzen du goia. Zer moduz, ze plan daukagun? Bikain, hau planazo bada. Planazo izugarria. Bai. Zer dauka korrikak, Mikel? Horrenbeste unkitzen gaituena. Bueno, guk betidanik sortzetik ezagutu dugun zerbait da, ez? Umetatik. Gure adolescentzian eta gaztaroan bete-betean harrapatu gintuena, ni kantatzen hasi eta oroitzen dut furgonetan hainbat ediziotan nola kantatzen genuen, garai hartan furgonetara igo, gitarrakin, eta ikusten genuen, herri batera nola sartzen ginen, kriston jende pila eta gero ateratzen ginen, eta jende urrutzen zijoan, eta gero urrengo herrira sartuta. Oroitzapen izugarriak, zenbat herritan ez otudan kantatu ere, korrika dela eta, gure bizitzako parte izugarri bat. Ezagutu ditugu korrika batzuk, ekine bazabiltz egunez egun jarraipen egiten, eta azken korriketan bebai, sentsazioa hau gorantz doala jendeari dagokionez? Nik esako nuke baietz, eta zuzenekoetan argi ikusi ahal izan den bezalaxe, egia da, Bilbo handi batean jendea elkartzea, esango dugu erraza izan daitekela, baina kilometro ugari dira eta uste dut Ipar Euskal Herrian esate baterako Lapurdiko hiriburuan Baionako zeharkaldia benetan jendetsua izan zen, Nafarroako herribera izugarri jendetsua izan zen, eta uste dut urtetik urtera Euskarak baduela halako kontzientzia aktibazio bat, eta erabileran akaso motelxe gabiltzan arren, kontzientzia aldetik ikusten da korrikak gero eta atxikimendu zabalago izan duela, eta hori irudi ederrek utzi digute, baina badu behalde hori, premia bat badagoela eta kontzientzia hori aktibatzen ari dela. Ze sentsazio, Mikel, hau gorantz doala? Bai, nik uste baietz. Maila hortan dudarik gabe. Gutxuneak gutxune eta hainbestetan hitz egiten diren gure gabezi eta guzi horiek itzali gabe edo zeatu gabe, itzalik eman gabe, baina bai, nik uste hau goruntz doan fenomeno bada, eta gaur egungo garaiarekin ere badu zer ikusia, ez? Evento handien garaian gaudela dirudi, ez? Eta hortan noski parez sartzen da hau ere. Esango dizuet, une honetan elkar argitaletxeko lekukotza ikus dezakegula, eta aipamen hau egiten dut atzerapen zertxo baitekin badatorrela aipatzeko, ze honezkero esan genezakego 23 minutuko atzerapenarekin datorrela ilaski, beraz eskerrak eguzkia etorri zaigun, akaso eguzkiaren zain zegoen baita korrika ere, atzerapen txiki bat, baina izue, erdigunean honezkero zeharka, atzerapen pixka batekin, baina alduko zaigu, udaletxe inguru honetara. Irudia zuzeneko hementxe gaude eta Mikel egite oso korrika eta ze berezia izaten da norbere herritik doanean eta orain 24 jarraipen hau eginda, nola unkitzen garan bebai edozein momentutan korrikarekin bat eginda. Bai, guk etxean ere, telebista jarri eta hor dago, ez? Ia 24 ordu, ez? Ikuste duzu, halako lekutan da, ez dakitzen bat, 2000 eta ez dakitzen bat kilometro eta zeata. Hori oso politia da gaur egun, ez? Hori ikusi alizatea eta jarraitu alizatea dudarik gabe, ez? Eta, zure... Herrian ze moduz bizi izan duzu? Ondo, ni hori jotik, hori jon bizi naiz, eta hori jotik pasazanean, antxe ikusi genuen unetxo batean, gero joan behar izan nuen Zarautza, baina ikusi nuen justu pasatzen, eta orain... Mikel, zu euskal musika sortzaile gisa, korrikak badu beste puntu bat, eta zuzenekoetan hori aipatzea aztu zaite ilaski, korrikak 24 orduko seinalea bakarrik ez, 24 orduko musika seinale ere badakar, euskarazko eta euskal musika seinale hori, akaso toki askotan zaila dena topatzen, segun non bilatu egin barra dago, eta badira euskarazko kateak, irratikateak, telebistakateak, baina gero ere egunerokoan ez da inerraza, euskarazko musika ez dakit, gasolindegian entzutea, edota hori erosterakoan euskarazko musika entzutea, eta korrikak hori ere badakar, ez da? Bai, eta bota duzun horri, ez, nik ere lekuko hartuz esango nuke, badagoela asko egiteko, ez? Beste kultura batzuk beren hizkuntza eta beren burua zaintzen duten bezala, bere musika ere zaintzen dute, eta bere sortzaileak eta bere artistak, ez da? Eta guk ere planteatu beharko genuke serioski, ez halako batean,
euskarazko musikaren kupo batzuk adibidez egon beharko liratekela komunikabideetan, gehien bat publikoetan, ez? Pribatuetan agian zailagoa da, ere posible da, noski? Baina hori ere aldarrikapen, aztu behar ez dugun aldarrikapen bat da, ez? Babes hori, ezta? Askotan aldarrikatzen duzuena. Bazabiltz lanien ala ere? Bai. Kantu berria? Ari naiz, disko berria bai, kalean da dagoeneko, joango naiz, bisitan saio desberdinetan eta aurkezten, eta bai, gezurrari zor, azken nire lana, bederatzi berso sorta, bederatzi bersolarienak, nik musikatu ditut, doinu berriak egin ditut, eta hortan ere, egurra. Zederra beti, Mikel, zurekin bat egitea zu ikustea. Gauza bera. Gozatu asko gaur, gozatzeko aukerak badaudelako. Ederki, zuek ere. Mikel. Ilaski, aipatuko dugu gainera. Atzerapen hori, Bai, atzerapen zertxo betiekin, baina ohikoa izaten da. Korrikak ibilbidea honezkeno moteltzen hasiko duelako, jendetza dator korrikaren atzetik eta aipatuko dizuegu nabarmendu beharreko erakundeak izango direla, datozen minututan, metrotan lekuko hartuko dutenak, Bizkaiko Foru Aldundiko langileak ikusi ditugu esate baterako, baina datozenak besteren hartan aipatuko dugu laster Euskaltzaindiak berak hartuko duela lekukoa, beraz datozen lekuko hartzeak izango dira, esan dezagun, lekuko garrantzitsuenak, metro gutxikoak izango direnak, baina lekuko garrantzitsuak izango direnak. Eta irudietan ikusten duzuen bezalaxe, Bilboko udaletxea atzean, zubia lepo beteta, eta ugari dira, korrikarekin batera bakarrik ez, korrikaren bazterretan lekukoari ongi etorria ematera gerturatu direnak. Gonbidatuz inguratuta jarraitzen dugu, goi mailako gonbidatuz inguratuta jarraitzen dugu. Keparrasti ze moduz. Ondo, hementxe, pingarillo jarten ez noen ondo. Landa lan zabiltz azken aldian. Bai, banabil. Eta zenba lan interesgarri egiten. Bai, posik. Eta ze harroku zu ikusita lanien. Ondo. Ze moduz. Ondo, posik. Egun ona, Iban, korrikarako etorri zara. Bai, korrikarako etorri naiz. Etxera etorri zara korrika egiten. Korrika etorri zara. Atzo justu asko txiki pasazan, eta ingen itun kilometro batzuk euskarien alde, eta gaur nola ez Bilboko festa hundi hontan egon bernun, FOMOak ekarri nau pixkat baita ere. Ondo. Bai. Zer dauka korrikak, Iban? Korrikak dauke sentimendu berezi hori batiz bat, euskeri sentitze dugunak, euskaraz bizigeanak eta euskaraz hazi eta ez zigean ontzat, olako hainbeste errealidade, hainbeste jende, hainbeste nortasun, ez? Euskarien aldeko olako egitasmo baten alde ikustiek, emozio hauek ezatu, ez? Eta zure herriti pasatzean nien justu leheno komentatu dezuten bezala, kilometro batzuk ikie testiguen atzetik, olatu horren parte izaten, niretzat da emozionantie, oso emozionantie. Aipatuko dizuet zuzeneko hori erreparatzen, Euskaltzaindiaren txanda, Euskal Ekonomisten elkargoa, aipatu dizuet lehen, datozen erakundeen lekuko hartzeak, nabarmentzekoak izango dira, azken batean korrika ez delako, ia da sosa bilketa badela, baina erakusleio baita ere instituzioen batasun baten isla izateko. Hori, hain zuzen ere, uneoretan irudiotan ikus dezakezuena. Kepa zer dauka korrikak? Korrikak, ni asko emozionatzen hau korrikak. Ni eruten hau asko, unbe garaira, bazkenien da, beste belaunaldi batzuk transmitiru duzkuen euskararekoko maitasuna eta euskaraz bizitzearen garrantzi hori, eta ninaz leku desberdinetan korrika itxekua gainera, asko gustau izan jat beti eta unkidura berezi bat sortzen duz korrikak. Herri honen parte bat da, ez, azkenian. Esaten, Gabiltz, danok, hemen gauzen danok, sentitzen dugu momentu honetan, erabatera edo bestera lotuta, gauzela zeo zer konpartitzen dugula, Iban. Azken finen bakoitza daukelako bere realidadie, euskarakin bakoitza dauke bere, harreman ezberdin hori ez, baina azkenien dano daukeu. Geixo gutxixo euskeriekin harreman hori, eta gero musikiek bat ezematik jauen, nahi musiki asko gustatzen zait, zetak asko gustatzen zait, eta urtengo arrannoaren egaldia, lumadi berriaz, asko gustatzen zait. Eta korrikako kantu danak, ni dauket playlist bat, eta playlist horretan dauzte sartute korrikakin urtero ertetzeien kantu danak, eta beti horre goten nahi zentzuten, korrekakin batitzen. 24 orduko zuzenekoak menpekotasuna sortzen ditu. Bai, sorten, eta erorketak, TikToken zenbat aliz agertu zaizkiten, aurtengo korrekako erorketak, momentu esanguratxu hosek. Sare sozialetan zenbat mugitzen ari dan aurten baitare, korreka eta nola urtero egan ikusten, nola, gaztien artien baitare, aurten TikTokekin ikusi dugun bezala, nola jendie hori jarraitzen ari dan, 24 orduko seinale hau YouTubeen, eo ETV-on eta beste Davide guztietan, eta oso, engantxau ito azken finean. Eta hizkuntza fokua jartzea hizkuntzan eta ikusgarritasun ematea hizkuntzari, Kepa, zema lan zoragarri egiten nahi zareten eta gure hizkuntzan, sortzen betidanik, baina badauz
tarte batzuk, halako ikusgarritasun bat lortzen dutena, lan bat, kanpora ateratzen dabe bai, eta danok zeuekin, apurbet, egaz be bai, ez da? Bai, oso politia da. Nik gustauko jaten apur bat azpimarratzia euskeraz sortziak daukon garrantzia. Ze herri honetan, ustot, zoritxarrez, askotan sormena ez dela euskeratik egiten, gero itzultzen dela euskerara, eta ustot, azpimarragarrixa dela, importantea izango litzakela sormen hori euskeratik sortzia, ez delako berdina, hizkuntza baten edo bestian sortzia, eta ez delako berdina hizkuntza batetik bestera itzultzia edo hizkuntzan bertan sortzia, eta ustot importantea dela euskerazko sormen horrei lekua ikia eta azpimarratzia horrek daukan garrantziaz. Euskal Ekonomisten elkargoaren txanda da une honetan, eta geure bidali bereziak ere zain ditugu, korrikako berri male berezi, oinatz aurrera. Bai, hemenen ondoan ikusten dezuen bezala, Jakes daukat, Lakarritik etorri da Bilbora, Zuberoatik, egunon Jakes? Bai, egunon. Bueno, kontatu guztu, nolatan etorri zaren Zuberoatik Bilbora? Orain dela 10 egun atarratzen nintzen korrikaren abiaduraren zat, eta ongi iduritzen zait azkena ere egitea, lehena eta azkena. Eta niretzat erresa da, zenta emaztea hemengoa dut, orduan egiten dutut joan etorriak. Eta bukaera. Hori da. Aipatu dikuzu, atarratzen korrika saiotxoa egintzen nuela, zer moduz joan zen? Oso. Jende desente bilizan, tarterik hartu altzen nuen. Sekunan ez genuen ikusi hainbeste jenderik atarratzen, eta oso ongi, eguraldi oso ona, giroa oso ona, bikaina oso ongi. Bai. Lakarrin zure herrian atarratzen inguru horretan euskararen egoera, zein da, nolakoa da? Erran daiteke iparralde guztian bezala azken 30 urtetan beherakada bat ezagutu duela euskarak, eta baina ni nahiko baikorra naiz eta ikusten dut gazteek asko badakitela, falta da pixka bat pratika edo erabilera, baina ikastolarekin eta eskola publikoaren elebidun sailarekin berriz lortuko dugu euskara biziaraztea Siberuan eta Basaburuan. Oso ondo Jakes, gozatu gaurko eguna, zea gaurkoan ere korrika egiteko tartetxoa ateratzen dezun, eta gora korrika. Mire esker, gora korrika, bai, ale, agur. Esan digu, Jakesek atarratzen egon zela, emaztea Bilbokue, Zuberotik Bizkaira, korrikan moduen 7 lurraldeak zeharkatzen ditu, egoera oso ezberdina, hizkuntzak bai lurralde ezberdinetan, 3 administrazioetan zatituta dagoen herria ere badaukagu, hau guztia azkenien lupaz begiratzen hasten magaran hain herri txikian borrek ekartzen dizkigulako horrenbeste kontu be bai. Kepa, eta esaten gabiltzena sortze lan hori, zerekin zabiltzen galdetu behartzut, Aberrantzerkiak idazten, sortzen edo zabiltzen. Idazten... Pelikuletan bakarrik ikusten zaitxugulako azken Bueno, pelikulako indela 2 urte izan ziren, aurten estrenau die, oin ez dauket pelikulaik. Baina sortze lan ze garrantzitsua dan esaten gabiltzena, vertebrazio lan hori egiteko. Bai, eta erreferentiak eukitzeko. Euskeratik sortutako erreferentiak, ze uste dut oso importantiak diezela erreferentiak eukitzea hizkuntza baten, hizkuntza hori hasi behin bebai, ez? Eta jendia ezi behin hizkuntza horretan dauzen erreferentiekin, orduen ustot importantia dela, bai. Zertan zabiltz? Oin hasiko gara Xakeren ikuskizun berriakin, Zidari izeneko ikuskizun batekin, Bixar bertan hasiko garen saioekin, irailean estrenatuko dugu, eta gero ekainen hasiko ditut, berriro elkarrekin izeneko antzeslan bateko ensaioak baita, txantxakakin, osea, urte oparua, aurtengoa be, posik. Ze ondo lan da lan, Iban beste horren beste. Beste horren beste oso gustua disfrutatzen, eta azken aldi honetan baita ere oso garritan honi korrikakin. Osa, bai korrikakin, baina maratoi erdixek, maratoiek, eta atzo adibidez, zestutik, askotxiko azkarateko tuneleaino maratoi erdi bat inun, korrikakin batea. Bai, 22 kilometro initun, korrikan alde, euskaren alde, eta gero, maratoi erdixek Donostin, eta Euskal Herrire asko gustatzen etortzi batiz bat, korrikaikia, eta gero baita ere, sare sozialetan atope, batio oso pozina hoi ikusten nola azken aldi honetan, zemat aidan bultzatzen eta zemat jende ateatzen egiten, bai TikToken, Instagramen euskeraz, ze bai izen dela borroka bat baita ere, urtiekin horri biligala euskerazko eduki sortzaileek, aber nun dauden, nundik ateatzeien, hor dago borroka hori, eta oso pozina hoi ikusten nola azken aldi honetan, hainbeste referente berri dauden, euskal sortzaileetatik, eta TikToken agertzea eskitanien bideoak euskeraz, beretan asko pozten hau eta asko kontsumintzen dut. Hasiko oso pozten hau, gora euskal sortzaileak, eta gora bai euskera eta gora gu.
Pibagu. Eta zuzeneko seinale horri pixka bat erreparatuz, 12:04 inguruan zen heltzekoa, korrikaren lekukoa bere helmugara, Donostiako Bilboko barkatu, Gipuzkoako eskema etorri zait, barkaidazue, Bilboko udal inguru honetara, eta ordu 4 pasatxoko atzerapena honezkero badu, beraz, geure kalkuluen arabera, esango dizugu 12:30 pasatxo helduko dela, holtza alboan dugu, eta bertatik bertara entzungo dugun mezua izango da, ikusten duzu jendez lepo dagoeneko, eta azken lekuko hartzeak kontatuko dizkizuegu noski. Ordua hurbildu ala, ja, betetzen hasi da. Ze plan zuek gaurko, esaten gabiltzelako aldarrikapen egingo dugu, gure eguneroko lanarekin kepa egiten dugu, hizkuntzaren alde, egiten dugu gure izaeraren alde, baina bada garrantzitsua be bai festan egotea, festan ospatzea, eta bada garrantzitsua alkarrik ustea. Alkarrik ustea eta komunidade sensazio hori eukitia eta horrelako festek azkenean. Eta elkarrekin ospatzea, bada garrantzitsua. Eta ikusgarritasun baten mute utzielako bai gauza honek, orduen nire asmoa gaur, hoixe ospatzea. Galdera zehatzago egingo dizkizuegu, zein da zuen plana? Jakin nahi dugu, zein da plana zehazki? Akaso guk ere antzerako zerbait egiteko, Ilaski? Ospatzen atzotik, Osa, atzo asko, claro, atzo askoitik pasazan, askoitin juerga ederra bota genuen euskarian alde beti, ordu gutxi inditxogulo, baina hemen gaude. Bat gutxiago gainera. Bat gutxiago, porque ordu isetan 3 ziren de repente. Eta esate zen una, jama, baina hemen gaude. Eta gaur, karri dut tortilla batata bokadilue, eta Bilbon egun pasa. Eguzki ederratea du, preokupatu egun den, aber, eurixengo altzuneo, Itxura hona dauko. Guzti gara, baina joan zaigu, ostarteak nagusi dira une honetan. Ikusten hau, Erikarekin etorri zara. Bai, ontsa elkartu naz Erikakin eta bitxu miren bebai eta xanti eta... Bitu horreuren... Bai. Ongi egaz bebai horre aktoreak. Bazarete lagunak, gustatzen zait hori. Bai, eta zema laguntzen zareten elkar. Bai, gaur egun dauzkaten lagun zirkulo handixenak lanbidetik injako lagunak die. Oso politia da hori, bai. Behar duelako? Bai, behar duelako. Banakako lanak dira, banakakoak gara, baina danok talde handi bat osatzen dugu be bai. Baina gure lan asko egiten da taldien, eta oso importantia da, talde horrek ondo funtzionetia, eta gainera lortzen bozu harreman berezi hori edo konexio berezi hori, asko sobeto. Orduen, holako egunetan be, elkarrekin. Bai mentxe, Kepa eta Iban, ikusten dutela ez hemen ja basabiltzatela lagunez oso ondo inguratuta be bai, bat, eskerrak emon etortziarren programara, gurekin bat egitearren, sorte hon, proiektuetan, oso ondo ibili. Eskerrik asko, iten duzuten lan guztiagatik. Gaur oso ondo pasa. Berdin. Ospatu. Guk ere ondo pasatzeko tartera hartuko dugu, Ilaski. Seguru baiet. Zuen pista akaso gertu jarraituko dugu, ez joan oso urrun, mesedez. Plazer bat, zuek ikustie. Aupazuek. Ondo izan, eskerrik asko. Eta gu itxaroten eta jendea hurbiltzen udaletxe alde honetara, zubiko irudiak ikusten ari gara, 12:21 minutu, atzerapen horrekin datorkigulako korrika, berehala ikusiko dugu, nola amaitzen den korrikako azken kilometroak hementxe biziko ditugu, mezua nork idatzi duen ere jakin behar dugu, aurretik bestelako gonbidatu batzuk, Garazik, beste gonbidatu bat, Garazi? Bai, hementxe nago Aina Marinekin, zer modu, zer? Etorri zaretela asteburu pasa esan didazu, ezta? Bai, atzotik, bai. Eta nondik etorri zarete? Xaratik. Handik ere pasada korrika, zuk han korri egin zenuen? Bai, astearte aratsaldean. Eta giro ona zegoen edo nola zegoen herria? Zerbait egiten duzue korrika datorrela eta prestaketak eta egiteko? Aurten ez da ekitaldi berezirik egin. Guai dela 2 urte egin zen bertso saio txiki bat eta aurten ez. Eta zenbagarren korrika da zurea aurtengoa? Hainitz, nire adinean, 2 urtetik egin dut, ez ditu kontatzen ere. Eta gaurko zein da zuen asmoa? Hemen zaudete korrikaren mezua entzuteko zain edo eta hau eta gero zer egingo duzue? Aperitifa, pintxo batzuk bian, lasai pasatu aratsaldea eta bortzak aldean etxe alderat. Ongi, eta zure ustez, orain badakizu bolo-bolo da bilela nork idatzi ote duen mezua eta zure ustez nork idatzi du? Ideiarik ez. Ez. Apustu egin barko bazenu baten alde? Maialen? Maialen? Agian. Izan daiteke, ikusiko dugu. Emazte bat, agian. Hori da. Oso ondo mila esker, Aina Mari, egun hona pasa. Gauza bera, mila esker. Hortxe, zuena da, hitza.
Bilboko zubia honezkero, jendez lepo daukagu ilaski, eta lehen aipatu dugu, ezta? Atzerapen zerbaitxorekin badatorrela korrika, motelduko du gainera laster pausoa, eta oker espalden gabiltza, 3-4-2-4 zenbakian. Alaxe, zuzen esan dugu, 3.225 bete berri, eta lekuko dagokienean, une honetan, emazten aipamena egin berri dute, ea mezua emazten eskutik ote zetorren, lekuko oraintxe bertan, korrikak Euskal Herriko mugimendu feministaren eskua darama, eta horren euskarri esan da bezala, emazteak, emakumeak protagonista, azken txampa honetan, eta gonbidatu bereziak ere berelakoan, momentu batetik bestera, alako batean, harrapaladan, momentuan harrapatu eta badator, ezta? Minutu baterako lapurtuko dugu. Minutu bakarra. Irratirako egondolako. Aurretik pasean ikusi dugu eta ez zara eskapatu. Lorea, ez zara eskapatu. Bilbon azken korrikan, iritsi zenien mezuaren egilea zeu izan zinen, ze momentu unkigarri izaten da nau, Bai, oso unkigarra. Zuk ere badakizu, iazki zer izaten da hori. Zerran. Eta pentsatzea orain norbait egongo dala, alegia, mezua idatzi du nori. Ze urduritasun, ze aukiko duen, hori gogoratzen denik. Momentu aurreko, bereziki aurreko, ordura orden, 10 minutu horiek, ordura arte, baina ja, ikustezunen jendetza eta mezua irakurri, lasai, ondo, en fin... Lorea, justu, oraintxe gainera, Euskal Herriko mugimendu feministaren lekuko hartzea da une honetan, eta akaso korrikako mezuak ere, aukera hori ere, eskaini du eta lekuko hori ere emandu, emazten emakumen ahotsare izan dela, lekukoaren mezua, eta azken edizioetako egileok ere horren lekuko bazarete. Bai, azken ediziotan emakume desente pasagara, eta hola segida xamarrean, ez tartean bakizu parentesiak osatuz bezala, baizik segida xamarrean, eta, nik uste dute aeka eta korrikak beti daukala begi ona, jakiteko zer da bilen, zer ez da bilen, hori eman hitza ematen dion horrek zer ordezkatzen duen, eta horretan nik uste dut oso adi egoten direla, eta ziur nau, aurtengo mezularia ere izango dela aproposa eta momentuak eskatzen duna, edo momentuari erantzungo dion mezu batekin etorriko den norbait. Horea da, niretzako ere, bi mezulariren alboan egotea, gaur holtza honetan, korrika heltzear den honetan, eta gure eskuren txanda da, aipatzen zenutenaren arira, korrikak baduela, halako begi fina, eta gure eskuk korrika honetan ere izan du, parte hartzea, erabakitze eskubidea ez emakumeena bakarrik, gizarte osoren erabakitze eta alduntze hori ere islatu nahi izan duelako, ezta? Bai, nik uste dut alduntzearen ideia eta pixka bat kolektibotasuna, alduntzea izan liteke norberarena, bizitzaren alor askotan, baina hizkuntzarenean da beste gehienetan bezala, erabat kolektiboa izan behar duen zerbait da, eta uste dut korrika bere horretan hori dela, alduntze ariketa bat. Euskararen aldeko, euskalduna gara, euskaltzalea gara, euskararen alde gaude, eta hori, goazen taldean, elkar indartzea eta elkar egitea, uste dut hori garrantzitsua dela. Konpartitzen dugun sentimentu hori, eta danok, herrikide egiten gaituen sentimentu hau, honelako egunetan, oiloipurdian nabaritzen zaiguna. Lorea, eskerrik asko hortxe harrapatu zaitugulako, eta igo zara gurekin tartetxu bete egoten, oroitzapena gogoratuko ditugu orain. Mezua entzuten dunien, plazer bat beti zu ikustie. Eskerrik asko, Lorea. Eskerrik asko, Lorea, ondo izan. Eta oinatzen gara goaz? Ez diozu, Loreari galdetu da ze plan duen? Bai, Ilaski. Euskalduntze ariketaz jardun duzu eta nire alboan dudan gonbidatua, halako ariketa egin duenetako bada, Alejo da bera, argentinarra, baina getxon biziena, Alejo. Egunon? Kaixo, egunon. Zer moduz, korrikako festa honetara batuta zuere? Oso ondo, oso gustora. Eta ni duela urte asko etorri nintzen Euskal Herrira eta oso pozik, asko gustatu zitzaidan euskara ikasteko prozesua. Eta justu atzo gainera korrika egin genuen Tolosaldean, ze beste argentinar batzuekin, hartu genuen kilometro bat eta korrika egin genuen euskal diasporen nintzenean eta oso polita izan zen. Eta oso gustora, eta gaur ja kalez jantzita eta jaia egitera. Zure lehenengo esperientzia izan da korrikan edo aurrez ere parte hartu da zara? Bai, lekuko eramaila izatea tokazutu izaidan, eta hori lehenengo aldiz, eta oso unkigarria, oso polita, eta ja aurreko korriketan egon nintzen, kalean, jendearekin, baina gaur parkar taldean, eta oso.
Argentinarra izan da, halako egitasmo bat, irudikatzea bakarrik zaila izan daiteke hizkuntza baten alde egiteko. Zer iruditzen zaizu zuri halako egitasmo bat euskararen alde egiteko? Ni sinestezina iruditzen zait, pentsatzea, hainbeste egunak pasata, momentu zoro badago pertsona bat korrika egiten lekuko batekin euskararen alde, esaten, bueno, gu ere gure izateko nortasuna aldarrikatu nahi dugula, eta oso polita iruditzen zait, eta gukigarria be bai. Horregatik partu hartu nahi genuen be bai. Bueno, korrika pixkat atzerapenarekin datorkigu gaur Bilboko udaletxe horrenetara. Bueno, zein dira, pentsatzen dut lekuko ona iristen denean, mezua, egilea ikusiko dituzuela, eta gero, egunerako zein da zuen asmoa? Ez dakit nori izango den, egia zan, ez dut ideiarik, baina segurazki egongo lotuta modernitatearekin, eta nola aldarrikatu dugun euskara gaurko munduan, mundu globalizatu honetan, gure zatia aldarrikatzeko, eta gero entzun ondoren, hortik ibiliko gara, arenalen, eta zerbait jan, gozatu, dantzatu, eta egun polita pasa, hori da asmoa. Bikain Alejo, eskerrik asko, eta zorionak egindako aleino horregatik, ondo segi. Eskerrik asko, agur. Eta zuzeneko irudi horiek jarraitzen segitzen dugu, begoatxa ikusten dugu lekuko hartu berri, sare herritarraren izenean, eta aurretik 11 kolore ikusi berri dugu, eta 11 koloreren aurretik gure eskuko nazioa di, akaso Euskal Herri berri horren erakusleio ere bada, hain zuzen ere erabakitze eskubidearen, lanean ari den, Sahara komunitateko emakume euskaldun belaunaldi berri horretako emakume euskaldunak 11 koloreri lekukoa pasata, eta esan da bezala, Bilboko erdigune hori zeharkatzen une honetan korrika, eta ilaski aipatuko dizuegu, lehen ere esan dizuegu, atzerapen pixka batekin bat horrela, berez 12 eta 4 inguru horretan, espero genuen geure alboan mezu gilen unea, baina zertxo baita atzeratuta, esango dizuegu, 20 minutu inguruko tartea beharko duela, beraz, 4 gutxi inguru horretan izango dela, esan da bezala, izugarrezko jendetza batu duen korrika eguraldiaren lagunduguna azkenik. 3.428 kilometroan gaude, eta esan dakoa, azken kilometroak ikusiko ditugu, 6 gune gaur kontzertuak egongo dira, puzgarriak egongo dira, umeentzat, gazteentzat, nagusiagoentzat guneak, eta denetarik izango da, besteak beste ikusgarritasun hori ematen ari gara gure hizkuntzari, eta hemen aldarrikapenez gain oso ondo pasatzeko tartea ere izango dugu, janariak, edariak, karpak. Galdetu Loreari, ze plan zuen, denei galdetu diogu, Lorearen plan ere izango da ez da egun pasa egitea. Seguru oso ondo inguratuta, dau beti Lorea, eta seguru baietz. Hortxe, zuzeneko irudiak ikusten ari gara, eguzki erra daukagu orain, euriare goizean egin du 12 pasatxo direnean, eta ikusten genuen hasieran nola atarratzetik abiatuta Bilbarainoko bidea egin duen korrikak, zenbat momentu ekin, ederra izaten da guretzatu bai komunikatzaile moduan zubilan hori egitea, ez da gertatzen ari dena etxera erakartzea, egin duzu eguneroko jarraipen hori. Zer konkitu zaitu, zer aipatu 24. korrika honetatik? Deigarria egiten dena da gainera, zuzeneko erretransmisio hauek ez dira oso ohikoak, hain luzeak behintzat, ezta? Hiriburuetako erretransmisio edo jarraipen zuzeneko horietan esate baterako, deigarria da nola auzoz auzo, hainbat eta hainbat norbanako, enpresa, ostalari, elkarte, instituzio, ikastetxe, zaintzako langile, garbitzaileak, suhiltzaileak ikusi ditut, aipatuko nizuke Lodosako suhiltzaileen etorrera ere ikaragarri izan zela, bertan egoteko aukera izan nuela, edota Castejon bezalako herri industrial bat, herriberaren ego alde horretan, ezta? Ikaragarria da, nola zuzeneko horietan ikusten duzun, milaka herritarren konpromisoaren erakusleio izatearekin batera ariketa bat dela, ezta? Eta ariketa horrek arrastu hau zen du, zorionez, eta euskararen hizkuntzaren erabileraren egoera kolokan egon arren, ikusten da txikimendurik ez dela falta, beraz, uste dut gizarteak oroar eta instituzioek entzungor egin baino, parte hartze horretatik ere urratsak emetan segitu beharko luketela. Eta gero metafora handi hori, ez da? Eta segurazki korrikak horregaitik batzen gaitu bai, metafora handi hori eskuz esku dabilen lekuko hori,
guztiok osatzen dugulako herria, ez da? Eta korrikaren metafora handi hori lurraldetasunari dagokionez, 7 lurraldeak zeharkatzen ditu, gure hizkuntzari jarraituta, gure herri osoan korrika eta dagoen lasterketa da, lasterketa erraldoia, eta hori bada, lortu nahiko genuken metafora handi hori, ez da? Eta batzeko duen izugarrizko gaitasuna. Anistasun oso handia ikusi ahal izan dugu, lehen aipatu duzu ez da, administrazio anistasuna duen herria da geurea, eta administrazio guztien parte hartzea izan duen korrika izan da, horiren nabarmentzekoa da, eta euskaltzale edota euskal hiztunen eskubideen bermearekin bat egiten duten ordezkari politikoen parte hartzea izan duena, parlamentuen ordezkaritza zabalena izan duena, hain zuzen ere, eta honek zer esan nahi du? Ariketa edo praktika dela, une honetan akaso eragin beharrekoa, pendiente dagoena, adostasuna zabala delako, inor gutxi geratuko delako errepide bazterrean, korrika honetan parte hartu ala ez ziur guztien batasuna lortuko duela. Eskuz esku, hori hartzen ari dira, eta, alderdi ezberdinetako kideak une honetan korrikaren testigua eramaten. Hori da, eta esan genezake azken batean, une honetan ikus genezake esate baterako Euskal Herria Bilduk eta Eusko Alderdi Jeltzaleak geroa bairekin batera, eta ziur EH bait nolabait ordezkatuta baita ere, azken batean, Euskal Legebiltzarretako gehiengo osatzen duten alderdiak direla, eta hori ere esanguratsua bada, pentsatzen dut korrikako antolaketak ere, lekukotza honi tarte egin nahi izan diola, Euskal alderdien gehiengo horrek Euskarari pulsua eta uspoa ematea benetan garrantzitsua delako, instituzioetatik hasita, instituzioetako lotura duten gainerako ariketa gune guztietan garrantzitsua izango delako hizkuntzari auzi politiko bezala behar bezala erantzuteko. Oinatzen gara goaz, une honetan azken kilometroiek ikusten ari gara Bilbotik korrika, azken uneraino jarraituko dugu oinatzen norekin zaude? Aiaski, hemen Iruñako familia batekin nago ikusi duzu, argentinarrak izan ditugu, iparraldeko euskaldunak baita ere, eta hemen Iruñarrak, egunon familia? Egunon. Bueno, Iruñatik etorri zarete zuek, kontatu guztu, ze plan daukazuen gaurko, korrikarik egin ote dezuen, zain zaudeten korrika animatzeko? Bueno, egin dugu korrika pixka bat, egin genuen Iruñan, gaur etorri gara ona, eta egin dugu pixka bat, eta gero egun pasa hemendik, bai. Igandean ez da, pasaden igandean pasatzen korrika Iruñatik, jendetza ikusi genuen, zer moduzko eguna izan zen, nolako korrika saio egin zenuten? Egin genuen Atarrabian korrika, eta Atarrabia osoa, eta pasatzen 2 aldiz, eta 2tan egin genuen. Zuek Iruñarrak zarete, euskaraz hitz egiten dezu ez zuen inguruan, kontatu diguzue? Saiatzen gara, beraiek nik baino gehiago, baina saiatu egiten gara bai. Eta zuek zer plan daukazu gaurko, kontatu? Zer egingo dezue? Ez daki. Bueltatxo bat eman, eguna pasa, Eguna pasa. Eta zuk? Baita ere. Oso ondo familia, gozatu egunaz, gozatu korrikaz, eta ondo ibili. Eskerrik asko, gero arte. Familia guztierentzako plana gaur, Bilbo Mukuru beteta udaletxe plaza aurrekalde hau, Maite Goñi, ze moduz? Kaixo, egunon oso ondo, olakoetan beti ondo. Lanean gaude, baina gozatzen gaude, bai? Gozatzen, beti ez dago esaterik hori, baina oraingoa oso berezia da eta denak oso pozik. Eta gainera ikusten ari naiz irrati guztiak, Euskadi Irratia, Radio Euskadi, eta hementxe familia osoa, eta oso pozik. Badaukazu, EITB taldearen irratien ardura, beste, eta ze garrantzitsua da Maite honelako egunetan, hemen egotea, elkar lanean gabiltza geue bai, Euskal Hedabideak, Euskal Herriko Hedabideak bat eginda, honek ere batuko gaitu, honek ere batzen gaitu, eta zer garen, eta indar erakustaldi hau erakustea beste derra izaten dan. Eta horrelaxe izan barra dauka, ezin da beste modu bat egon, herri txikia gara, herri handia bestalde, eta elkarrekin jo behar dugu, eta elkarrekin beti. Eta horrelakoek erakusten diguten, denok batera egiten dugunean, aurrera egin dezakegula, bestela nekez. Hori oso interesgarria da.
eta bereziki unkigarria da niretzat, ikustea badakit irratiak ere egon direla, bestela gaur goizean egon naiz hitz egiten, beste irratiekin ere, hemen egon dira buru belarri, eta gu ere saiatzen ari gara, eta esaten duzuena, elkarrekin beti. Alaxe, ikusten duzu ez zuzeneko irudietan hain zuzen ere, alaxe dela, ez da, aniztasun horren erakusleio dela baita korrika ere, eta edabideen arteko elkarlan honi esker, izan dadila euskarazko zapina, euskarazko aniztasuna, euskarazko nahieran hori egunerokoaren parte izatea, eta hau guztia ere korrikak biltzen du, noski baietz, eta uste dut horretan ere ekarpena garrantzitsua dela, ezta? Edabide guztiok horretan bat egitea, ezta? Zalantza barik. Zer dauka korrikak, Maite? Horren beste hunkitzen gaituena? Osagai asko ditu, ezta? Nik uste euskara erdigunean jarrita, beste ezerk ez du ilundu behar, eta korrika euskara da, eta gu euskara gara. Eta hori behin eta berriz eta ozen esan beharra daukagu. Nik uste gaina azken minutu hauek bereziki unkigarriak dira, eta gainera nire bizitzan zehar harreman oso estua izan dut baita ere korrikarekin, lekuko eraman dut hainbatetan, eta niretzat oso berezia da. Niretzat eta ikusi dan bezala, eta ikusten dugun bezala egunero, egun hauetan ikusi dugun bezala, niretzat bezala beste guztientzat ere, ez? Eta ia, pixkanaka oraindik ere areago joateko indarra daukagun, eta jende gehiago biltzeko euskararen inguruan. Azkena zuzenean jarraituko dugu, gu hemen telebistaren bidez ari gara, irratiek ere eta esan duguna, elkarlanean Euskal Hedabide guztiok bagabiltz, jarraipen egiten, guretzat badira egun ederrak hauek, Maite, lan handia eskatzen digutenak, baina prestatzen eta egiteko, baina gero ze ederra izaten den. Eta prestatzen, eta esan nahi dut, ze emozioz gainezka baita prestatzen dugunean, ez da gutxiagorako. Eta gero ikusten duzu zer dan hau eta inguruan daukaguna, eta denak merezi du. Maite Goñi, eskerrik asko kiku bat egitea erren guri be. Eskerrik asko zuei eta ondo amaitu. Eta garaziren garagoaz, gora euskara! Zubia zeharkatzear da, korrika gertu dugu, eta garazi ere zai dugu, aurrera garazi. Kaixo, hementxenago bi aizpekin argia eta norarekin. Zer modu zaudete? Ondiain. Nondi zatozte? Esperetatik, iparraldean. Hori da, eta asteburu pasat etorri zarete. Atzotziko gira. Eta zenbat etorri zarete, hemen zuen lagunak eta ikusten ditut? Beste... Amak bat. Bai, amak bat nakadien gira, gure aitamen gurasoen... Lagunekin. Bai, lagunekin. Eta korrika egin duzue espeletea inguruan? Bai, espetan, Kanbon, Baionan. Atarratzen ere izan zineten, ezta? Bai, joan gira biatzerat... Bai, eta lizoarekin, gure ikastetxeekin. Ongi da, eta hasiera eta gaur hemen Bilbon amaiera. Zuen ustez, zeinek idatzi du mezua? Ez dugu ideiarik, ez dakit. Berba iparaldeko bat, ez dakit baten hor. Ongi da, minutu gutxi barru jakingo dugu nork idatzi duen, beraz, bien bitartean gozatu, eta horixe, hementxe bukatuko dugu, zuekin da hitza. Idurre Eskizabelen eskuetan da, lekukoa, eta ikusten duzu honezkero, korrikak pausua moteldu du, eta dagoeneko oinez ari da gerturatzen azken metroak izango diren hauek, eta mezua laster batean entzun ahal izango du, entzun edozein kasutan, dagoeneko korrikaren deiadar hori, Bilboko kale nagusi, hiribide nagusi hori honezkero betea delako, eta zubia zeharkatzeko prest. Hortxe Euskalgintzaren kontseiluak hartzen du, lekukoa eta mezu barruan dagoen idatzi eta eurek hartu aurretik honela izaten da, aekari ere eurek lekukoa emango diotelako. Vanessa Fernandez ibili gara elkarlanien zen moduz? Kaixo, sondo, lan handia egiten, kultura eta gure izaera oinarrian jarrita, eta esker mezu bat zuraldetik. Esker mezua nola ez, lehenengo eta behin komunikabide guztiei ez da, elkarlana lehenengo momentutik, bebai nola ez eskerrak, aeka korrikako antolatzaile guztiei, eta nola ez, eskerrik asko gizarteari eta hemen gauden guztioi, ez da. Dela 10 egun egon ginen iparralden gogoratzen, eta bitu gaur hemen unkituta, laster jakingo dugu mezuak zer esaten dauen, eta
eskerrak eta eskerrik asko. Ezin dut gehiago esan eta gainera oso unkiututa. Sortzaile guztiek egiten duten lana, sortzaile askorekin egon gara eta artistekin egon gara eta jendea badabil, gure hizkuntzaren alde, gure izararen, gure kulturaren alde, edabidoi dagokionez ere, garrantzitsua da fokua jartzea gure izaeran. Ezberdindu nahi badugu bintzat. Bai, ezberdindu eta gero gure nortasuna dalako, ez da. Euskara sortu, euskara ekoiztu, euskara zabaldu, dala ikusentzunezkoa, dala sinema, dala artea, dala euskal kultura. Horretarako gaude. Vanessa Fernandez, iristen ari zaigu korrika eta hementxe jarraituko dugu eskerrik asko. Zuei eta benetan eskerrik asko egindako elkarlanagaitik, benetan eskerrik asko. Eskerrik asko, Vanessa. Plazer bat, hortxe ikusten dugu, udaletxeko zubian hartu dute, aekako kideek testigua. Elordi ikusten dugu gainera, eta ikusten dugu aekako Bilboko euskaltegietako aurpegi ezagunak noski baietz ikusten da aitortza bat ere egiteko baliatu nahi duela Elordik unkituta ikusten dugu, eta esango dizuegu 11 egun hauetan zehar izugarrizko lana egin dutela, eta zuzenekoetan ikusi dut Elordi hainbat tokitan, Iruñan ere ikusi nuen, korrikan nola joaten zen aurretik ibilgailu berezian, ez dute inongo momentutan korrika zaintzeari utzi eta gaur unkituta azken metro hauek egiten ilaski. Bortxe, zanpantzarrak adi jarraitu beharko dugu aekako kideen eskutik jasoko duelako mezuaren egileak lekuko hori. Eta hortxe aekako kideen bai emozio hori atzerapenarekin ordu batak laurden gutxi eta azken kilometroan sartuta berehala ikusiko dugu. Aekako antolaketa guztiak hartu du lekukoa. Lekuko horren barruan zemezu dagoen. Aekako Nafarroako ordezkariak ere ikusten ditugu, Euskal Herri osoa ordezkatuta, eta euren artean lekuko aldaketak egiten dabiltza ikusten duzu elkarri helduta. Gora Bizkaia Euskalduna! Gora Bizkaia Euskalduna! Tipi-tapa, tipi-tapa! Korrika, atarakotik Bilboa, Euskalduna zehatako! Eta hortxe, bazken lekuko aldaketa da. Eta hortxe, taldean. Itxura du. Gazte talde bat ikusten dugu. Mezu gaztea datorrela dirudi, Laski.
korrikaren azken kilometro, azken metroak zuzenean. Bilboko udaletxera iristean jakingo dugu. Lekukoak zer gorratzen duen, ze mezu dagoen. Eta irudian ikusten duguna, 7 gazte eta mezu bakarra. Eta argazkia honela osatuta, 7 euskal gazte ikusita, 7 lurralde ere bagara, euskara gara. Eta 7 mezugile, ez da hilaskin. Ba, lehenengo aldiz, 7 egile izango ditu, mezu horrek iritsi dira, gazte hauek ikusten dugu besteak beste, bertsolari eta idazlea da, Oiana Arana, Leire Casamaiu kazetaria ere ikusten dugu, Helene Mingui zinemagilea, Oier Inurrieta, Aitzol Gil de San Vicente, Salbat Altzugarai, Berriako kazetaria bebai bertsolaria, Beñat Kusue, eta hortxe 7 artean osatu dute, aurtengo korrikaren mezua. Eta esango dugu gainera, Gasteiz, Eskoriatza, Barakaldo, Tutera, Lapurdi, Xeuta, Hendaia eta Urepeletik datorrela mezua. Alaxe ikusten duzue, 7 mezulari, 7 herrialdetatik eta euskal belaunaldia. Egunon Bizkaia, Araba, Gipuzkoa, Lapurdi, Nafarroa, Beherea eta Garaia. Eta Siberua. Heldu gara, iritsi da 24. korrika Bilbora, zorionak Euskal Herria. Eskerrik asko, bihotzez, hemen zaudeten guztioi. Baita etortzerik izan ez duzuenoi. Telebistan ikusten ari zaretenoi, edo bihotza gurekin duzuon guztioi. Eskerrik asko eta zorionak korrikan parte hartu duzuen guztioi. Eskerrik asko eta zorionak lekukoa gau eta egun. Eskuz esku eraman duzuen guztioi. Lekukoaren atzetik joan zaretenoi, erori eta zelan alan altxatu zaretenoi. Espero ondo egotea guztiok. Eskerrik asko benetan, 24. korrika hau, horren parte hartzailea eta arrakastatsua egin duzuen euskaltzale guztioi.
Duela 11 egun abiatu ginen atarratzetik. Aurrera korrika, aitzina, oiukatu zuen anek. Argi esan genuen orduan, Bilboraino ekarriko genuela korrika. Euskal Herria ekialdetik mendebaldera zeharkatuko genuela. Herri oso bat lotuko genuela. Eta herri oso bat bizirik sentiaraziko genuela. Eta lortu egin dugu. Bidean euskara gara, ozen oiukatu dugu. Eta lortu dugu, hemen dago lekukoa, ongi etorri! kilometro. 3.400 lekuko hartze, baino gehiagoren ostean, hemen dago lekukoa. Eta zer dago lekukoaren barruan? Maitasun eskutiz bat. 24. korrikaren eskutuko mezua. Euskal Herriko 7 herrialdetatik datozen gazte hauek elkarlanean sortu duten mezua, biba zuek! Leire Casamayo Elkegaray. Elene Menyu Larrinaga Bilbao. Aitzol Gil de San Vicente Pla. Oyer Iñurrieta Garmendia. Beñat Josué Rosano. Ollana Arana Cardenal. Eta Xalbat Alzugaray Etxeberri. Gazteok, euskararen etorkizuna zuena den bezala, zuena da orain lekukoa, zuona da hitza, zuona baita mezua, aurrera. Euskara gara eta hemen gaude! Eskutik eskura jasatu dugu gure egiaren gorpuzkera. Hatxanturik baina itzina eraman gaitu gorputzak. Urrats bat eta bestea, lujean ejotuz. Korrika dabilenean, izerdiz betetzen den gorputza da gurea. Borrokaren eta desiraren aztarnak aho daramatzana. Korrika dabilenean, taupadak azkartzen zaizkion gorputza da gurea. Asaldatu egiten dena, nekatu egiten dena, unkitu egiten dena. Korrika dabilenean, indar behitzen den gorputza da gurea. Etengabeko eraldaketak aberasten duena. Beti aurrerantz doana. Soitatik, Urepeletik, Tuteratik, Endaiatik, Barakaldotik, Gasteiztik, Eskoriatzatik, pasatu den gorputz bat egin dugu.
Basa, asfaltoa, belarra, area, zapaldu dituena. Lur zati bakoitzeko berbak ikasi dituena. Pauso sendoz dabilela dirudi, baino zalantzatia ere bada gure gorputza. Birpentsatu zalea, beharrezkoa denean iritzi aldatzen duena. Gure gorputzak esan nahi duen dena euskaraz da. Baina ez du esan nahi bakarrik euskara. Egin nahi du berba nekeaz, pozaz, botereaz, minaz. Egin nahi die horro batzuei eta irri besteei. Zenbat gara galdetzen genuenok, nortzuk garen ere jakin nahi dugu orain. Nondik garen, zergatik egiten dugun hau guztia, zerk sortzen duen gutasuna. Euskara gara diogu, ez euskara naiz, komunitateaz ari gara. Besoa zabalik dagoen gorputzaz, zeinak leihoak dituen begietan. Urrats bat eta bestea, gorputz bat egin dugu denona. Ez dezagula ahaztu hori, bihar, bakoitza berera itzultzen garenean. Euskarak egin du gorputza. Hizkuntzak eraldaketarako tresnak dira. Leku bat ematen digute bizi gaitezen. Euskarak herri hau eman digu. Horregatik mintzo gara izateaz, egiteaz. Euskara egin egiten da, baina izatea ez da edozein gauza. Izatea egotea ere bada, nonbait mugimenduan, borrokan. Urrats bat eta bestea. Aurrekoei jasoa dakargu ahots berrietan. Onaino heldu gara, bai, baina ez gara iritsi. Oraina berehala amaitzen da. Azal berrituta datoz munstro zarrak, baina gorputz bat sortu dugu. Askotarikoa, konprometitua, indartsua. Eta gaur hemen badago, egongo da bihar ere. Euskara gara eta hemen gaude. Hemen gara eta euskaraz gaude. Aurrera goaz, bazatoz? Aurrera korrika, eta orain AEKaren izenean, AEKaren nazio kontseiluko ordezkaria, Lourdes Etxezarreta Artabe. Zorionak Euskal Herria, zorionak! Eskerrik asko bihotzez, guztioi. Eskerra unitz, 24. korrikaren lekukoa eskuz esku atarratzetik Bilbora ekarri duzuen guztioi. Mila esker, biba zuek! Eskerrik asko 24. korrika posible egin duzuen aekide guztioi. Eta korrika antolatzen lagundu diguzuen denoi. Eta eskerrik asko 23. korrikatik ona galdu ditugun aekidei. Bezarkada erraldoi bat haien zenide eta lagunei. Iritsi da bai, Bilboraino,
Euskal Herriko 7 herrialdetatik datozen gazte hauen mezua. Euskal Herriko 7 gazte, herrialdetatik bana. Gure herriko gazte euskaldun eta euskaltzale guztien izenean. Leire, Helene, Aitzol, Oier, Beñat, Oiana eta Salbat. Zoiutatik, Urepeletik, Tuteratik, Endaiatik, Barakaldotik, Gasteiztik, Eskoriatzatik, pasatu den gorputz bat egin duzue. Urratz bat eta bestea, aurrekoi jasoa dakazue ahots berrietan. Esan duzue, onaino heldu garela, bai, baina ez garela iritsi, aurrera goazela, eta galdetu diguzue, bazatozte? Erantzuna, biztan dago, bai. Euskal Herriko gazte euskaldun da euskaltzale guztiok, hartu lekukoa, bagoaz zuekin pizkunde berri batera. Gazte, baina ez horren gazte zareten guztioi, euskaltzale eta euskaldun guztioi. Y también a las personas que todavía no habéis dado el paso de aprender euskera. Opekzon kinonpa anko felepa dapran lebazke. Ikasi eta praktikatu. Praktikatu eta ikasi. Euskaltegietako ateak zabalik dituzue. Tenéis las puertas de los euskaltegis abiertas. Les portes des euskaltegis sont ouvertes. Zeren eta hizkuntzarik ez duen herri bat ez da herri izango. Un pueblo que no tiene lengua no será pueblo. Un peuple qui n'a pas de langue ne sera pas un peuple. Eta gu euskara gara. Euskara gara bai, euskararen herria gara. Eta behin eta berriz esan dugu, gure herrian badago guztiontzako lekua. Berdin dio zein diren azalko lore, jatorri edo euskararekiko ezagutzak. Denon artean eraikita, azkenean aurkituko dugu gizarte zapalkuntza orotatik babestuko gaituen komunitate berdinzale eta zabala. Euskal Herri feminista, antirrazista, goxoa, eta euskalduna! Baina hori dena lortzeko ezin da euskararen etorkizuna borondate hutsaren esku utzi. Euskara eguneroko erabaki bat da. Egunero hartzen dugun hautua, egunero aktibatzen dugun konpromisoa. Denon ardura da, herritarrona, eragileena eta instituzioena. Eta batez ere, ordezkari politikoei dagokie babes juridiko eta politikoa ziurtatzea. Beharrezkoa da azken batean, euskara ikastea doakoa eta irisgarria izatea. Euskararen ezagutzaren unibertsalizazioan urratsak ematea eta erabilerarako espazioak sortzea, garatzea eta elkarlotzea. Ez gara folklorea, euskara gara. Milaka eta milaka euskal herritarrok garbi adierazi dugu. 11 egunez gutxieneko zein hizkuntza eskakizun nahi duen herri honek. Euskal Herri euskalduna.
Hori da gure gutxieneko hizkuntza eskakizuna. Euskal Herri Euskalduna. Gora Korrika! Gora Eka! Gora Euskal Herri Euskalduna! Hortxe zuzeneko irudia Bilbotik une honetan Amaitu da eguerdiko ordu bata ekitaldia. eta 9 minutu amaitu Eta da festak ekitaldiarekin. jarraitu egingo du. Eta Azken ohar bat. azken ohar hauek entzuten, baina gaurko eguneko egitarauari lotutakoak izango dira, eta egitarauak aurrera segituko du, baina mezuari helduko gatzaio datozen minutuotan, eta deigarri egin zait, eta lerroburu gisa atera genezakena, oso erraz utzi dute gutxieneko eskakizuna, hizkuntz eskakizuna, Euskal Herria Euskalduna dela, eta ekak mai gainean jarri du gainera, ez da polemikarik falta izan, azken egunotan, uste dut gutxieneko hizkuntz eskakizunari dagokionean titularra eman duela ekak, eta hori entzun berri duguna. Jendetza, txaloka une honetan udaletxe aurrean gaude, berehala ekako kideekin hitz egiteko aukera izango dugu, eta mezua idatzi duten gazteak ere etorriko zaizkigu holtzara, eta ze metafora handi be bai, 7 gazte, lurralde ezberdinetako 7 gazte, eta guztiek gorputz bakarra osatzen dutela, aldarrikatu dute, eta, eurena dala, etorkizuna, besarkada horiek, orainean gaude, baina eurena da etorkizuna, eta deialdi argia egin digute, aurrera goaz, Euskara eta hemen gaude esan dute gainera, eta lehen hitz horiek pixka bat berreskuratzen hasita, Euskara eta hemen gaude, 7 euskal lurraldeetako, 7 euskal gazte, ordezkaritza horrekin osatu nahi izan du ekak aurten mezua, eta mezu horretan islatzen dena, Euskara ikasi bakarrik ez praktikatu egin behar da, eta babesa ere behar du gizartearena, instituzioena, eta egunerokoan Euskaraz bizitzeko berme horiek jarri beharko guztiona. 11 eguneko lasterketa erraldoia izan da Korrika 2175 kilometroko eta jendea dantzan. Bai, osatu dute Euskal Herrian barrena ibili dan lasterketa, eta 3236 lekuko hartze ikusi, eta gero azkenekoak zuzenean ikusi ditugu, eta hortxe 7 gazte hoien mezua Euskal Herriari lekukoan eskuz esku ibili zaiguna, eta atarratzen abiatu zena martxoaren 19. Eta gaur martxoako 29 Bilbon jaso duguna, eta Bilbora iritsita amaitu da Korrika, amaitu da 24. Korrika. Esan genezake ia amaitu dela, Ilaski. Oraindik ere gaur Bilbo handia izango da, Korrika gune, bizirik izango dena. Baina Korrika ez dugu egingo. Oinez joan gaitezke lekuetara. Bestelako kontuak egingo ditugu, baina Korrikaren petoak ikusten segituko dugu. Dantza bai, horretan ez dugu zalantzarik. Musika ikuskizun, eta egitarau ikaragarria daukagu, prestatuta, eta, jendea dantzan ikusten dugu, Andonirekin gonbidatu bat, eta jendea dantzan inguruan, Andoni. Beste gonbidatu bat dugu hemen, Ilaski, zein zarazu? Ni bai lekuena. Esan duzu ikamatik zatozela, ezta? Horixe bai, ikamatik. Bueno, Korrikaren amaierako ekitaldia amaitu berri, bihar korrika egin beharrik ez da izango, bihartik aurrera egin beharrekoa, bestelako ariketa bat izango da, euskaraz egitea, ezta? Horixe bai, oraintxe ekitaldiaren amaieran azaldu duten bestela, tokatuko zaigu 25. korrikara arte eta gerora ere bai, aldarrikatu dugun euskara gara hori jarraitzea dago izetara edatzen Euskal Herri osoan. Bueno, azken 10 egun hauetan, korrikan pentsatzen dut, gaurko egunaz gain, parte hartuko zenuela, ezta? Hori da, bai. Ni Bartzelonan egon nintzen korrika hasieran, eta gero Unibertsitateetako Euskara taldeek eta ikamak hartu genuen kilometro bat Balmasedan, horren karterrietan ibili ginen auspotzen pixka bat Euskararen borrokare bai. Bueno, eta orain, eguraldia lagun dela, festarako aukera bikaina da. Zer asmo duzu? Aukera paregabea, egonen gara hemen ikusten antolatu diren kontzertu eta ekintzetan, eta gero gauak ematen duena. Bikain, eskerrik asko eta ondo ibili. Zuei.
Gauak ematen duena, entzun berri diogu Ipar Euskal Herriko gazte honi izan ere gaur espero da, mezugileak bakarrik ez, 7 lurraldeetako gazteak espero dira gaur ziur korrikaren erensu denek utziko den isats egitarau horretaz gozatzen zalantzarik, ez? Bai, itxarroten gaude iaholtza honetan noiz jasotzen ditugun, besteak beste eurentzat ere momentu oso hunkigarria da, udaletxe eskilarran bizitzen ari direna, euren artean bezarkatzen alkar zoriontzen dabiltza, eta, bueno, itzartuta daukagun arren denbora purtsu bat ere beharko dugu, aurrera egiteko hor, ikusi ditut, etortzen, Pello Reparazen kantua zoragarria izan da. Bai? Hori ere aitortuko diogu, eta bitu, gozategin kantu, eta irratiko lankideak elkar bezarkatzen eta dantzan ikusi ditugunean gaube unkitu gara. Bueno, lan handia izan dalako, 11 egunez etengabeko lana izan da, lankide askorentzat eta hain ederra izati amaiera be. Eta korrika txikietan ere, nola zetaken abesti hau ikusi dugun belaunaldi gazteenek ere nola ikasi duten buruz, eta haizu, erritmo oso interesgarrian eta batuan etorri da urtengo korrika, eta kanta berritzaile izango zen askorentzako, begira, azzen olako arrakasta izan duen, eta jende guztia dantzan jartzeko gaitasuna demostratu duen. Bueno, ikusten dugu holtzara badatozela, 7 gazte izan dira mezua idazteko ardura izan dutenak lurralde ezberdinetatik etorritako gazteak, bakoitza bere zereginetan ere, badabilena, idazleak, sortzaileak, kazetariak, zinemagileak, denetarik ikusi dugu, azken mezu horren idazketan parte hartu duten gazte hauen artean, eta, esandakoa, ze unkigarria eta ze ore izaten den momentu hori bai. Hemen gaude, esatera etorri direla, ezta? Ze askotan, belaunaldi berrien esku uzten da, baina konfiantza gutxi ezarrita, ezta? Eta ekako ordezkariak esan duten bezalaxe, ikasi eta praktikatu eta ikasi, eta geure esparru guztietara eraman, ezta? Eta belaunaldi berriek horretan izango dute konpromisoa eta bete beharra baita ere egunerokoan, eta aipatu dugun bezalaxe, ezta? Gazte belaunaldi horrek euskal esparru ezberdinetan, honezkero lanean eta ikasle, berritzaile, ikerlari, zinegile, langile dabiltzan gazte guzti horiek izango dutelako etorkizunean ere euskararen biziraupenaren gako eta tresna lekukoa bera ere euren eskuetan. 24. korrikaren mezuaren egileak Oier Inurrieta, Oian Arana, Leire Casamayo, Helene Mengui, Beñat Jusue, Aitzol Gil de San Vicente eta Xalbat Altzugarai izan dira, eta bakoitzak esan digu baser azpimarratu. Eta hementxe holtza gainera datoz. Gerturatzen baditu, honezkero. Bai. Ezagit 7ak iritsiko zaizkigun, baina 7en ordezkaritza bai daudenekin hasiko gara beste beste. Guztia datozkigu holtza gainera, ongi etorriak. Orain, Oian eta Leire behintzet, mikrofonarekin. Ze moduz, zuek, Oiana zeunkigarria, hementxe gaude, euskara gara, eta mugimenduan gaude, 7 gazte eta mezu bat. Bai, erronka izan da, ez? 7 artean idaztea mezuaz, bai izan da sorkuntza kolektiboko ariketa bat, elkartu ginen egun batzuetan eta danon artean idatzi dugu. Orduan, erronka izan da, baina erronka polita eta interesantea, eta nik uste dut, zuek esango ze, baina emaitza nahiko txukuna izan dela, ez? Hau batzuek, ederra, ederra zuek ikustea eta 7ak bat eginda. Leire, esan duzu, euskara gara eta hemen gaude. Hori bera da, ez? Hori da jaiten duguna etengabean, hemen gaude euskaraz, euskararen alde, eta hori bera da aldagia, hemen izatea eta egotea, ejan dugu nuentzia edo oinabakdura hori egin dugu, azkenan izate hori mugimenduan izatea, bojokan eta ekintzatik izatea, euskara izate hori. Eta mezu bateratu hau nola osatu duzu, 7 lurralde, 7 lagun, 7 gazte, nola antolatu duzu hau? Egin genuena da, elkartu egin ginen, Garaion Sorgingunean egon ginen asteburu pasa egiten, eta lehenengo egin genuen balako ideia jasa moduko bat, eta hor agertu zen gorputzaren ideiarena, ez? Derutzen zaigun interesgarria, Euskal Herria gorputz bezala irudikatzea, ez? Askotan
feminismoak eta transfeminismoak egite duten aldarri horrekin, ez? Gauzak gorputzetik pasatu behar direlako aldarri hori egin nahi genuen testuaren markotik. Eta orduan hori topatu genuenean, gero idazketa ariketa txoketa egin genituen, eta nolabait moldatu ginen. Oian ideia hori esan duzu euskara gara, izan, baina egin. Azpimarratu duzu bai, eta egin, eta egon. Etorkizuna zeuena dela, ere, esan dizuete, gazteak, sortzaileak, nola ikusten da, etorkizuna eta nola ikusten da oraina? Bai, hori da, da ainabardura hori ekintzarena, egotea, eta gero etorkizuna hori aitzinean dugu eta aipatu ditugu azalbegituta datozen mustrozahak eta badakigu nolako garai zailak eta batzutan ilunak izaten ari diren, baina azkenean aldagia da guk indar eraldatzaile hori euskaratik ematea, euskal egitik euskaratik, eta hortan da etorkizuna izatean, hemen gaude jandugu eta azkenean horretan jaitzea, ez, haitzina. Azken batean, oldarraldi garaiak ere badira, eta historikoki hizkuntzari sortza izkion oraindik ere aitortza batzuk oraindik ere gertatzeke, etorkizunari begira ardura bat baduzue, mezugile ere bazarete, Euskal Gazte belaunaldiak badu prestutasuna eusteko apostuari eta hizkuntzaren bermeari etorkizunari eusteko. Bai, uste dut erakutsi nahi genuen ere badela Euskal Gazteria euskalduna badela, ez? Eta Euskal Gazteria euskalduna dela. Eta uste dut, azkenean gorputzaz mintzo garenean ari garela hortaz, ez? Ze gorputzaz ari garenean ez gara ari gorputz fisikoaz bakarrik, emozioak gorputzaren parte dira, pentsamendua gorputzaren parte dira, gorputz politiko bezala ulertzen dugu korrika bera ere, ez? Orduan, uste dut guk adierazi dugula gure konpromisoa, ez? Aipatu dugunean oraina berehala bukatzen dela eta etorkizuna luzea dela, ez? Eta uste dut, guk eman dugula pausu bat, gento zen, ez? Azkenean beti esaten da etorkizuna gazteena dela, orain ere bizi gara eta orain ere ari gara eta orain ere ekiten dugu. Eta uste dut, aekak guri aitortza hori egitea ere badela polita, eta horregatik bukatu nahi genuen testu ere gonbidapen batekin, ez? Esaten, gu bagaude, zuek ere etortza itezte eta guazen aurrera. Eta praktikara eramate horretan, gaur ere praktikara eramango da, ezta? Bilbo txiki utzi du korrikak, eta gaurko egunean zer gazteek ere izango dute, ezta? Praktikara eta gaur ere sendotzeko aukera hori, ezta? Bai, dudarik gabe, orain hasten da besta, aldagiak eginik, eta hori, aldagiak segituko du kajiketan, tragoetan agian, eta baina, bai, aipatu dute 12. eguna, eta agian hori da garrantzitsuena, kojikako 12. eguna. Biharkoa, ezan dugu, ez dezagula aztu hori, nola da? Bihar bakoitza bere gorputzera itzultzen garenean, ez? Hori da. Gazteak eta ganorazkoek, zuek, aupa zuek, zoriona danoi, unkitu gara zuek ikusten, gozatu asko ondo pasa, eskerrik asko mezu ederra, usatu duzuelako, historikoa izan dago, Zazpiak bat, aupa zuek ondo pasa, eskerrik asko. Eskerrik asko, Bortxe mezuaren egileak eta irudia ikaragarria, Zazpi gazte dantzan alkarratuta, eta, gozala esatela, aupa zuek, oinatz ere, badaukagu beste gonbidatu batekin oinatz. Bai, aski hementxe nago udaletxe aurrean eta Jagobarekin nago, Barakaldotik etorritako Jagobarekin. Kaixo? Kaixo, opa. Mezua ezagutu dugu, mezua irakurri da, zabaldu da lau haizetara, zer moduzko mezu ditu zaizu? Beti bezala oso unkigarria, oso polita. Eta beti espero dugun gauza entzutea eta benetan oso unkigarria. Aurtengo berrikuntza gainera ez idazle bakarra, baizik eta 7 izan dira, ezta? Bai, eta 7 gazte gainera, euren artean elkarlanean aritu diren bezala eta oso ongi, oso polita. Euskararen etorkizuna bermatuta dago. Espero dugu bai, ez bintzat, horretan gaude txikiekin, haiek ere ilusioz bizitzeko eta hori etorkizun horren bila, ez? Euskara gara eta euskara egin behar da, ezta? Hori da, eta iritsiko gara, helduko gara, seguro. Jagoba, eskerrik asko eta goztatu eguna. Bai, berdin, eskerrik asko. Iaski ekinez, zena da hitza aurrera. Bementxean Bixente eta Lurdesekin zorionak. Eskerrik asko. Zorionak egindako lanagaitik, ze korrika ederra. Hane, korrikaren ardura. Ze ardura handia dan, hasierako urduritasunak baina amaituta, eta hain eder joan da, jendetza bildu da 24. korrikan, zorionak bihotzez. Eskerrik asko, ez da erreza ez, gaur hemen bizitako guztia hitzez adierazten, baina Euskal Herriak erantzun dau, eta gu oso pozik gauz, 7 gazte igo ditugu holtzara, eta hemendik eta 25. begira badugu iparrorratza argi zehaztuta.
Uste dut korrikak berak, baina kilometro gehiago egin dituela Lordik. Ikusi dugu ibilgailuan aurrera eta atzera, korrika egin ahal izateko beharrezkoa den antolakuntza guzti hori egiteko, pentsatzen dut eskerroneko hitzak ere izango dituzuela, AEKako komunitate guztiari, bolondrez gehiagore biltzen dira, korrikako batzordeak zenbat eta zenbait jende mugiarazi du korrikak. Bai, askotan, gu geue irudi gara, arpegi batzuk gara, baina atzean dagoen jente guzti hori ez da ikusten, ez? Eta gaur gurekin presente eukina izan duguz, eskualdez eskualde, AEK sortzen dugun sare guzti hori, baina horrez gain gure inguruko jentea, ez? AEKakoak zuzenean, ez? Baina guk esaten dugun moduan, salpikatuak ere badira, eta horrelako zenbatek parte hartzen dauen auzolan erraldoi honetan, eta Euskal Herriaren ekarpen hori barik hau dana ez litzateke posible izango. AEKaren Nazio Kontseiluko kideak zarete Lurdes esaten ibili zara deia eskerrak emon jendari eta parte hartu duen jendetzari, ez dakinik jendetsuena izan da 24garrena, baina ikaragarria izan da, ze emozio bizi izan ditugun, baina ordezkari politikoei deia bebai, ze garrantzitsua dan helduak euskalduntzea, eskolatik kanpo geratu direnak eta horretan zabiltzatela nien, eta horrek ere behar du laguntza hori, ezta? Bai, hori da, ez? Nik uste dut aurtengo korrikan argi utzi dugun kontu bat hori izan dela, ez? Helduen euskalduntzea lehen lerrora ekarri nahi izan dugu, euskara gara mezuaren baita horretan, eta gaurko hitzartzean ere hori adierazi nahi izan dugu, ez? Helduen euskalduntzean ari gara, ze garrantzitsua dan horretan eragitea, eta zer esan handia dute arduradun politikoek horretan urratsak eman behar dituztelako azken finean, ez? Unibertsalizazio horretan eskatzen genuena. Bixente, baina gaur korrika amaituta festa ere badaukagu, 7 gazte, unkituta, zeuen begizetan ikusten da unkipen hori, zer dauka honek danak ikaragarria da, korrikarekin lortzen dana, eta guztiok sentitzen duguna, ez da? Bixente, nola bizi da zeuek barrutik horrenbeste eskaini eta gero honi? Prozesuz luze izan da ere bai hautatzeko eta ideia horren garatzeko, eta azkenean gure erabakia hori izan zen pizkunde berri batetara joaiten bagira, 7 lurralde horietatik pasako da pizkunde berri hori. Eta gure gogoetan izan zen 7 gazte behar ditugu lurralde bakoitzetatik, eta sartu ginen harremanatu horiekin. Ekoiztu zuten bikaina haien mezua, eta eman dute hemen. Atarratzetik senditzen den gainera Euskal Herriak ulertu zuela gure mezua, gu gara, Euskara garela, eta 10 egunez Euskal Herriak erantzun du. Bukatzalderan, unibertsalizazioa hitzein duzue, aldarrikapenean irisgarritasuna ere aipatzen da, euskarak irisgarria izan behar du eta bermeak ere behar dira. Berme horiek 12. eguna aipatzen zuten, lekukotza osatu duten gazteek, 12. eguna datozen egun asteetan ere zein izango da eskakizuna. Berme horiek ikusi eta polemikarik ere ez dela falta izan, zer behar du euskarak eta korrikak utzitako arrastoari zen nola eman martzaio segida. Nik uste dut oso garrantzitsua eta mugarria gakoa badala Lurdesek botatako azken esaldi hori, ez? Gutxieneko hizkuntza eskakizuna Euskal Herri euskalduna. Eta datozen hilabeteetan horretan lanean jarriko gara buru belarri, egindakoak baloratu eta aurrera begira jartzeko 12. egunean tartean euskaltegietako ateak ere zabalduko ditugu doainik, jentea korrikara gerturatu bai, baina euskarara etor daiten, eta praktikatzeko eremuak ere eskainiko dira, beraz, gogoa daukanak aukerak ere izango ditu. Ikasi eta praktikatu eta ikasi, ezta? Lurdes Bixentetan, zelan zoragarri egin duzuen, ze zoriontsu egiten gaituen horrek. Astindu. Eskerrik asko egindako lan guztiagatik, gozatu gaur merezitako atxeden hartu bai hurrengo egunetan, eta mila esker asko eman diguzuelako 24. korrika honetan ere bai. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Bueno, gure erreportariei ere agur esateko unea iritsi zaigu. Hori da iaski plazerra izan da, iaski eta ekine eskerrik asko baita zuei ere, bikote, eta ikusen zure hoi. Badakizue, gu ere euskara gara eta izango gara. Aio. Bortxe, elkarlanean ekine plazer bat. Beste edizio batez, aitortuko dugu plazer hutsa dela eta elkarlan honek beti ere indartu eta aldundu egiten gaituela emakume kazetariok ere, noski baiez. Eskerrik asko bestalde horretan korrikaren amaiera zuzenean jarraitu duzuen guztioi musu handi bat, euskara gara, bihar ere bai. Ondo izan.